Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi, gelditu hor, ez mugitu! Gaur 45 urte betetzen ditu 1981ko otsailaren 23ko estatu kolpe saiakerak, ezaguna 23F edo 23F izenez, Espainian garai hartako agintari militar batzuek arrakastarik gabe gauzatutako estatu kolpea izan zen. Eguneko gertakaririk ezagunena Espainiako diputatuen kongresua erasotzea eta hartzea izan zen. Guardia Zibil talde batek Antonio Tejero koronela buru zutela, kongresua hartu zuten Leopoldo Calvo Sotelo presidente izendatzeko bozketan ari zirenean. Kolpistak hurrengo egunean atera ziren eskoltatuta gobernuarekin eta agintari militarrekin errendizioa negoziatu ondoren. Tejerorentzat zigorra 30 urtekoa izan zen, baina 12 urterekin hirugarren gradua eman zioten eta 3 urte geroago zigorraren erdian baldintzapeko askatasuna. ¡Quieto todo el mundo! ¡Silencio! ¡Quieto, cuidado! Baina eguna desberdin hasi zen Euskal Herrian. Txillardegi eta Luis Mari Mujika atxilotuta zeuden Donostiako ertzain etxe bateko ziegan. Euskal Herrian euskara zen ekintza batengatik giltzapetu zituzten. Berez, lehenago irten zitezkeen, baina euskaraz deklaratzera tematu ziren. Epaileak bere eskaerak ulertzen zituela esan zuen, eta euskaraz deklaratzea eskaini zien, baina idatziz. Txillardegik baiezkoa eman zuen, Mujikak nahiago izan zuen latinez hitz egiten hasi. Azkenean Ramon Labayenek orduan Lakuako gobernuko sailburu zenak egin behar izan zituen interprete lanak. Azkenean, arratsaldeko ordu bat eta erdietan irten ziren, eta noski ezin zuten susmatu handik 5 ordura Guardia Zibileko teniente koronel batek bibote eta trikornioarekin beraien ekintzaren oihartzuna oztopatuko zuenik. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz. Bada garaia noizbait dezagun, guda hori gal edo irabazi. Zabal bideak eta aireak, gure hizkuntzak gar dezan arna. Bada garaia noizbait dezagun, guda hori gal edo irabazi. Ba, euskararen defentsaz ari garela AEKako irakasle bat aipatu nahi dizuet. Tira, irakaslea, aktorea eta idazlea gaurko egunez duela 4 urte hil zen Abelin Linazasoro Azkue zumaiarra. Ekainaren azkeneko astea da, uda hasi berria. Ia eguerdia da, eguzkiak jada ederki jotzen du eta itsasoa bare eta urdin dago. Abokatuarengana doan bitartean, Pedrok hondartzan dautzan emakumeei begiratzen die, bat ere disimulurik gabe. Axun liburua horrela hasten da. 3 novela idatzi zituen Linazasorok, Axun iraganean, galdua eta Aitortza. Gainera, gaztetan antzerkigintzan hasi zen eta 80eko hamarkadan Goenkale saioan aritu zen urte luzez Xaturren pertsonaia egiten. Ez da giro Goenkale, lazanaiak bizkarturik daude. Goenkalek oilategia dirudi eta lazanaiak elkarri mokoka bizi dira. Egunetik egunera, lasartarren itzalera, hemen bilduko gera. Ba, goazen beste idazle batekin, balusazko gatuak dauterran, ikusi ditut zure begien itsas urdinaren oletan, barku arin politak pasatzen. Gaurko egunez hil zen Marijane Minaberri euskal idazlea, Andereño edo Atalkiez izenez era ezaguna. Idazle ibilbidea hainbat aldizkaritako kolaborazioen bidez hasi zuen eta euskal irratigintzan dugun aitzindarietako bat kontsideratzen dugu. 1960an Parisko Irrati Nazionalak martxan jarri zuen Radio Côte Basque irratian aritu zen. 1997an Mari Jan Kantazan disko liburua argitaratu zuen Oskorri folk musika taldeak. Disko liburu hauek egin zuten Minaberri ezagunago. Marijan kantazan, hik dakinan moduan, ororen aintzinean. Ez muziu ez madam, nik ez dautzut kanta eginen, dakidan moduan, ororen aintzinean. Ez muziu ez madam, nik ez dautzut kanta eginen. Adi Marijan, Marijan, beldurrik gabe. Ba, euskaratik galegora salto egingo dugu, gaurko egunez jaio zelako Rosalía de Castro, galegoz eta gaztelaniaz idatzi zuen idazle galiziarra. 1857an bere lehen poema liburua argitaratu zuen, La Flor edo Lorea. Eta bertan amodioaren penak, emakumea, herriaren miseria eta Galiziarekiko atxikimendua landu zituen. Bera da 19. mendean Galiziak eman zuen idazle garrantzitsuenetarikoa. 1873ko maiatzaren 17an argitaratu zuen Cantares Gallegos poema liburua. Eta horregatik egun horretan ospatzen da galizierazko letren eguna. 46 urterekin umetokiko minbizia diagnostikatu zioten. 2 urte geroago hil zen 1885eko uztailaren 15ean gaur egun museoa den Padroneko bere etxean. Bere poema batzuk 2017an euskararatu zituen Koldo Izagirrek. Rosalía de Castrok estereotipoak hautsi zituen eta emakume zapalduei ahotsa eman zien. Bere poemek maitasuna, amatasuna, bakardadea eta injustizia soziala bezalako gaiak jorratzen dituzte, baina beti ikuspegi feminista batetik. Bere poesia emakumea askatzeko deia eta Galiziako gizarte patriarkalaren kritika zorrotza da. Orduan, goazen idazle feminista gehiago aipatzera, gaurko egunez jaio zen Agnes Smedley 1892an. Estatubatuar kazetari, idazle eta feminista izan zen Agnes, eta bidaiaria, Lehen Mundu Gerran Indiaren independentziaren aldeko aktibismoa egin zuen eta horregatik atxilotu egin zuten. Geroago, Alemaniara joan zen eta ondoren Xanghaira. Bere bizitzan zehar, bere erreportajeekin hainbat liburu argitaratu zituen arren fikziozko lan bakar bat idatzi zuen, Daughter of Earth. Bere garaian debekatu egin zuten liburua eta beste 2 hamarkada itxaron behar izan zituen aitortza jasotzeko. Ba, efemeride eta doinu eder hauekin prest gaude gaurko gonbidatuak aurkezteko. 2 astez behin astelehenetan sukaldari bat etortzen da gurera eta ez edonolako sukaldaria. Gure chef pribatua, Lander Cornago gaurkoan angulataz hitz egiten omen dator. Andoni Urruzola taxista gaztea ere izango dugu gurekin eta taxi munduaz aritzeaz gain Uberren sarrerak zer ekarri dezakeen ere kontatuko digu. Eta gaur Merkurioaren kontrolerako nazioarteko konpromisoaren eguna da. Bai, berriro esango dizuegu entzuleok. Merkurioaren kontrolerako nazioarteko konpromisoaren eguna. Eta guk, Merkurioaz hitz egingo dizuegu edo, Xabi Arrieta dator Merkurioaz hitz egitera. Eta astelehenero bezala, puri-purian tartera izango dugu pelikulak eta telesailak gomendatuko dizkizuegu. Gainera atzo ospatu zituzten Londresen BAFTA sariak eta horiek ere aipatuko ditugu. Eta maite dutak maite dut ezako koreografia txata denetari. Naxur estaliak ere bai, otsailak 23 ditu gaur entzuleok, eta astelehena da, gora bihotzak besterik ez bada. Nik ez dut harrapatu. Gure hurrengo gonbidatua taxiei buruz hitz egitera dator eta taxian etorri da. <laughs> Aparkatzen ari dan hori da. Bai. Entzuleok zuekin June Romatet Ibarguren, egun on. Egun on, Goiuri Ezil, mesedez. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandiaren espektroa. Bueno, Ba, haize bai, pixkanaka. gaizki, eh? Ez, okerrago egon zara. Ez dakit ba, nik noiz. Egun on! Egun on. Ba, hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1134garrena du, goizak 10:18 gure txata sutan, otsailak 23, eta gu hiru hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan entzuleok ongi etorri guztioi. Bigarren kafean zarete bai, Naiz Irratian. Ba, halaxe abiatuko dugu gaurkoa ziklikoa lana aurkeztu zuen duela aste bi entzuten ari garen talde honek Maskak taldea, gure bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan izandako taldeak, eta tira, lan berri elektroniko sakon eta ederra aurkeztu dute. Ez dakit gurean entrevista akustikotxoa errepikatzeko animatuko diren, baina akaso hori baliatu behar dugu, baina martxoaren 6rako hitzordu potola daukate eta saiatuko gara eurekin tartetxo bat hartzen hurrengo aste hauetan, ba, horren inguruan aritzeko. Gorputzaren oihua gaurko, ba, 1134garren hau abiatzeko. Egun on Dio Gorkak hirukote, egun on Edita Brokosek, Rosalia de Castro nire bihotzean. Bueno, ba, pozten gara. Gustuko baduzu Edita, egun on dio berriro, ba, berriro egun on, eta aurrera. Maite duta, ba, hementxe daukat, lehen asteburua pasadet etxe berrian da ze poza eguzkia sartzen da leihotik eta ohean goxo-goxo dio Gorkak. Ba, ze sentsazio ona aizu, eguzkia sartzen bazaizu leihotatik. Egun on gaztiak, Lander Cornago eman aholkuak zer da hobeto taperra edo poltsak izozkailuan gordetzeko? Ba, galdetuko diogu Lander Cornagori. Ze bertso ederra Iñigo gora bihotzak, nik ez dakit ze bertxotaz ari dan Gorka. Konturatu naiz aurkezpenenaren momenturen batean errima bat egin dudala nahi gabe. Akaso horregatik esan duzu Gorka? Baliteke. Ez zen bertso saiakera bat, baina egia da ni ere konturatu naizela hor txap txap zerbaitek tokia topatu duela. Dantzan 25 eta hogeita barkatu eta ostiralean ezagutuko duzue Euskal Bad Bunny. Gorka bakarrik falta zitzaizun zuri orain reggaetonero bihurtzea, eh? Nahi duzuena, nork sinestarazi zidan hau. Guri gorputza da oiua, haien hitzak isilarazteko. Oilo ederrago zira, libre sentitzen zirenean. Gure gorputza da oiua, haien hitzak isilarazteko. Oilo ederrago zira, libre sentitzen zirenean. Eta maite duten tartearekin egunero bezala abiatuko dugu gaurko saioa. Egia da giro honek ez dakit beste ordutegi batera naramala, pixka bat. June Romatet Ibarguren, zein da zure maite duta? Nere maite duta, claro, kontua da, ni pasaden astean nintzela hemen egon, Bai. inauteriak zirelako eta, Bai. eta gogoakin gelditu nintzela, pues, nere inauteritaz hitz egiteko. Ai, noski. Ze nere maite duta da, nere larunbateko mozorroa, ze ni, bueno, normalean inauteritan bi edo hiru aldiz mozorrotzen naiz, ostegun, ostiral eta larunbatez. Baina larunbatean aurten, Oreretan gaia Tim Burton zen, eta kontuan hartuta asko maite dutela Tim Burton orokorrean eta egiten dituen, bueno, pelikulen mundu guzti hauek direla, behin norbaitek deskribatu zian. Gauza arraroak, etxe oker bat eta dena iluna. Ba, bai, perfektuak, orduan. Eta orduan, ba, aukeratu nun egia da, agian, ba, pertsonai bat ez nuena asko ikusi nahi kaleetan edo pues, erresa zelako Tim Burton entzun da, ba, mila unpa lumpa zeuden, milaka. Eta gero ba ziren, pues, ba, zeuden La novia cadáver, zegoen Sally, zegoen Jack, pelikula ezberdinetako jendea eta Beetlejuice asko ere zeuden, baina Lydia Deetzen soineko gorri hori jazteko gogo handia neukan, eta egia da, bueno, bai ni horrela nindoan, nere lagunik onena bihotzen erreginaz mozorrotuta eta momentu batean gelditu gintuzten argazkia ateratzeko eta dena, orduan, bueno, ba, nere maite duta hori, larunbatean oso oso pozik egon nintzela nere mozorroarekin. Entzuten ahal banitu zure irriak, zure azken hitzak, zure azken hitzak. Arnasten ahal banitu zure usainak, zure jantzienak. Zein da zure maite dut dago, Juri? Nik maite dut Punch. Badakizu zein den Punch. Bai. Obsesionatuta nago Punch txikiarekin. Oso triste nago gertatzen ari den guztiarekin eta ba, ni bezala chronically online zaudeten Ja, ni naiz enteratu oraintxe bilaketa egin dut. Ez, Bai, chronically online dagoen jendeak badaki nor den Punch eta nire halaxe nago beraz kontatuko dizuet besteoi, bizitza osasuntsuagoa daramazuen beste guztiei nor den Punch. Bueno, kontua da, ba, jaio zela tximino txiki bat, Ichikawako zoologiko batean. Ama oso gaztea omen zen, eta bere lehen erditzea izan omen zen, agian horregatik, ez dakigu oso ondo zergatik, baina amak ez du Punch onartu. Hala da, Abandonatu Punch jaio da, eta Bai. amak abandonatu egin du. Zoologikoan daude, Ichikawako zoologikoan. Eta orduan, ba, zoo hortako langileak arduratu dira, ba, bere bizitzako lehen egunetan, ba, elikatu dute Punch, eta eman dizkiote jostailuak. Tartean, eman diote Ikeako pelutxe bat, tximino bat pelutxezkoa. Ta Punch inda maitemindu, edo behintzat bere babesleku bihurtu da panpin hori. Eta orduan, bueno, ba, gero atera dute Punch beste tximinoengana, ez? Hantxe daukatelako beraien gunea eta bizitza egin dezan beste tximinoekin, eta beste tximinoek bullying egiten diote. Ze tximinoek oso gaizki tratatzen dute Punch gaixoa. Nik daukat azken orduko bat Puntxi buruz. Ez, Ez, agian azken ez ordukoa, azken ordukoa. Ez. azken ordukoa da. Nik minuturo ari naiz jarraitzen Punchen bizitza, eh? Kontua da, bueno, ba, Hau ez da beste tximinoek jo egiten dute, beste tximinoek gaizki tratatzen dute, eta bera babesten da, ba, korrika batean joaten da beti, ba, bere pelutxearengana, bere panpinarengana, eta besarkatzen da. Orduan, ze gertatu da, bihurtu dela mundu mailako fenomeno bat, hau Punch. Ze, ba, zoologikoak bere sare sozialetan eta kontatu du. Asteburu honetan, zoo horrek jaso ditu, ez dakit zenbat bisitari, ez dakit, milaka eta milaka, ohikoa dena baino 6 aldiz gehiago uste dut. Ze, jendeak Punch ikusi nahi du, ze da oso txikia eta oso polita, eta gaixoa dago hor bakarrik, eta beste tximinoek gaizki tratatzen dute. Bueno, kontua da, larunbat gauean, jaso zuela bere lehenengo besarkada. Hori zen Iñigoren azken ordukoa. Bai, hori zen azken Iñigo, ordukoa. Punchen bizitza, 24 orduz ari dira retransmititzen, orduan, larunbat gaueko aia albiste zaharra da. Nik uste dut 21 ordu pasa zirela, baina, claro, ez dakit, igual, notizia ematen ere tardatu egin zuten, bai. Eta orduan, ba, bueno, jaso du bere lehenengo besarkada, gero berriro jo egin dute. Berriro bullyinga egin diote besarkadaren ondoren, pasada orduan, ba, bat, bueno. bideoak, kriston kolpeak ematen Ni dizkiote. gaizkitxo ari naiz pasatzen, eta gainera, haserretu egiten naiz, ze zooko langileek esan dute, eske guk ezin dugu, ezin dugu sartu, ze hau da hemen tximinoen beraien, ba, Bizitzeko modua edo bizitzeko bai. modua, beraien harremantzeko modua, eta gizakiak ezin du esku hartu. Zoologiko bat zara, ja esku hartzen ari zara osea, ja tximino horiek ez daude beraien habitat naturalean. Orduan, claro, esku hartu dezaket, nahi dudan arte, baina orain jotzen ari direla puntx gaixoa, ez naiz sartuko ni puntx babestera. Ba, Japoniarako tiketak begiratzen ari naiz. Nik joan behar dut, punx. Defenditzera. Bai, puntxen bila joan behar dut. Gauza triste jartzen naiz, puntxekin. Pena ematen dit. Gauza bat, Punx izena eukitzeak ere... Txisterako ematen du. Txisterako ematen du. Ze, zoologikoak behar zun punch pixkat izango zuen zerbait eta... Bai, eta punch ez da golpe. Eske Da punch, punch. Punch txikiak. Da golpe edo onomatopeia da. Kolpea izan nahi du. Kolpea esan nahi du, esan nahi dut, jipoia, baina bai. bideoak ikusten dituzu eta eske hartzen dute tximu txikia eta, osea, bueltaka ikusi dut nik lurretik, bueno, gaixua. A ber, igual zerbait egin du, Igual kriston kabroia da, baina egia esan, Bai, baina ume bada. Ume bada, bai, txiki txikia da. Ta, claro, eske, beak usten du inork ez duela maite eta mundu guztiak maite du. Ze dena gaude berari begira. Eske ni jarriko naiz triste, Eske triste egoteko modukoa da, eta puntx, eske nahi pena ematen dite. Bueno, ez naulako hilekoarekin bestela egongo nitzake, eh? Osea. Hodei ezkutuaren atzean biratzen zaitut bizitza osoan. Urrats bat. Jarri dizuet, streaming bidez jarraitzen dutenentzat jarri dut puntxen argazkia. Eske da zoragarria puntx. Eske bere panpina gaina da bea baino handiagoa eta oso polita da puntxi. Ba, nere maite dut eza Mexikon gertatzen ari den guztiarekin, ez dakit jakin duzuen, baina azken orduetan Mexikoko ejertzitoak Ruben Nemesio Oseguera akabatu du, El Mencho, bueno, ba, munduko narkotrafikante bilatu eta arriskutsuena, antza, eta norbaitek pentsatuko du, ba, arraro izan daitekeela ni hemen egotea esaten, ez dakit, hori maite dut eza dela. Kontua da, ez dudala inoiz oso ondo neurtzen jakin zein den Mexikoko gizartearen interes onena narkoaren gerra zibil honetan, eta beti bezala gertatzen da Estatu Batuak de repente jartzen dela, tematuta norbait harrapatu nahi izate horrekin sortzen du operazio militar bat Washingtonetik gidatua, akatzen dute Mentxo eta beste hainbat narkotrafikante harrapatzen dituzte bitartean, eta ondoren Estatu Batuek euren operazioa bukatuta desagertu egiten dira Mexikotik, eta Mexikon kaleak orain arriskutsuak dira. Mexikon lagun asko ditut, narkoaren gerran asko sufritu duten lagun asko, eta atzo Mexikoko lagunekin eta Kolonbiako lagunekin dudan WhatsApp taldean, ba, besterik ez zen hizpide, eta leku askotan, Baja Kalifornian, Chiapasen, Michoacanen, Nayariten, Guanajuaton, Quintana Roon, Sinaloan noski, Veracruzen, Nuevo Leonen, hainbat eta hainbat eskualdetan, edo hainbat estatutan, egoera oso oso tenso eta bortitza izan zen azken orduetan, ari dira pixkanaka gauzak baretzen, baina tira, badakidala zenbat sufritu duen herri horrek, eta hainbat lagunek, narkoaren gerrarekin, eta horrelako operazioak eta Estatu Batuek nahi dutenean eta nahi duten moduan gertatzen diren operazio horien onura kosta egiten zaidala ulertzea, eta horrexegatik, nere maite dut ezak hor, Mexikok bizi duen desoreka, arrisku, biolentzia gorakada horren inguruan. Berriro joan nintaike zure bihotzaren bira. Berriro asmatuko nuke egin nuen leku. Entzuleo, goizeko 10:31 Maskak taldearen lan berriarekin ari gara gaurko abiatzen, leku isila, kantu puxka hau ere, eta giro hauetan, hurrengo minututxoa gure gaurko lehen gonbidatu aurkeztu bitartean. Berriro joan nintaike zure bihotzaren bira. Berriro asmatuko nuke egin nuen leku isila. Etor nintaike niganik urrun ez bazina. Berriro joan nintaike zure bihotzaren bila. Asmatuko nuke egin nuen leku isila. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Beste negu bat hemendikan bakarrik, beste musu bat atera zen garesti, beste harri bat bihurtu zen mendi, beste besarkada bat bueltan nabil, txikitatik irundiko jartzunea, argalaziok bengo jaten aldek etxian, denak baloi baten atzetik ta nik kalian, desberdinen ilaran binon ere bidean. 20 piko urte bizkarren tren daude. Zenbat filmetan ikusi dugu jendea New Yorkeko kalean zehar korrika, esku bat altxatu, taxi hori bat gelditu eta bertan sartzen. Filmetatik kanpo ez da horrela izaten normalean noski eta zerbitzua behar dugunean taxien geltokira jotzen dugu edota dei bidez kontaktatu. Baina orain beste enpresa baten iritsierak Donostiako kaleak aztoratu ditu. Uber Donostiara iritsi baita. Esaten dugu begirada batekin, zenbat denbora pasa den betiko mamua betiko kalean, atzoko musuak. Aplikazio baten bidez autoaren zerbitzua erreserbatu dezake bezeroak eta gidariaren inguruko informazio guztia izan. Bezeroentzat erosotasuna eta erraztasuna saltzen dituen enpresa honetan gainera edonor izan daiteke gidari. Erregistratu eta autoa prestatuta Uber gidari bihurtu zaitezke eta enpresaren hitzetan nahi den ordutegian lan egin. Honek ordea taxientzat eragin ezberdinak ekarri ditzake eta honen inguruan gehiago jakiteko asmoz eta taxi gazte bat izatera nola iristen den jakiteko gaur gurean dugu bigarren kafean Andoni Urruzola. Egun on eta ongi etorri. Egun on, egun on. Bueno, Andoni, lehenik eta behin, egiten ditugu bi galdera, elkarrizketatik kanpo doazenak eta hori Goiurik egingo dizkizu eta gero jarraituko dugu elkarrizketatik. Hoi da, nik egingo ditut bi galdera, baina zuk aukeratu behar duzu bietako bat bakarrik erantzuteko. Vale. Lehenengoa da luzea eta bigarrena motza, baina bueno. Lehenengoa da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu dezaket soilik zure bizitzako etapa bat. Ze etapa aukeratuko zenuke, gero horrela pelikula batean islatuta ikusteko? Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera laburragoa da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala, nik bi galdera hauek egin ditut, eta zuk erabaki bietako zein erantzun. Ba, bi galdera interesgarri dira, esan behar da, biak gustu aski erantzungo nituzkela, Ah, ba, erantzun biak orduan. Ba, begira, lehenengoa, ze bizitzako etapa aukeratuko nuke? Pues, esango nuke nerabezaroko etapa. Azkenin dela etapa bat, bueno, aldaketa handia jasotzen dituzuna ere bai, a ber, oraindikan, esan dut, 28 urte ditut, ez dut ez darek gehiegi bizi, osea, bueno, bizi dut, baina Gaztea, gaztea, baina, hoi da, gaztea. gaztea. Eta, bueno, iruditzen hau etapa polita, ikusteko ere bai, pues, bueno, eduki dituzun aldaketa horiek, bai pertsonalki, emozionalki, erlazioak nola kudeatzen dituzun, eta azkenean ere bai dela zerbait, ba, zure bizitzako eramatezuna eta ikasketa bezala, ba, igual jorratzen duna pixka zure izaera, ez? Eta hoxe, etapa hori aukeratuko nuke, oraintxe honetan. Eta bigarrena, nola nahiko nuke izatea nere funerala? Pues nik beti esan dut, hau lagunekin hitz egin izan dut, baina egia esan, nehen eliak gustatuko zeo ze triste izatea, nik batzuk beti mitiko meme hoi, ba, nola atatzen ziren, kofre batekin dantzatzen, eta bere garaian nintzela bastante zea. Bai. Ba, nik hola, nahiko nuke ospakizun bat izatea, gogatzea momentu hobenak. Ne ustez ez luke izan behar zerbait tristia azkenean, heriotzak, ez? Bueno, pertsona juten da, baina egia oroitzapena beti hor dola, eta igual, ba, ikuspegi hori aldatuko balitzake, ba, heriotzan inguruan, ba, ne ustez prozesu osoa duelua esaten dena, ez? Hobeto emango zan denboakin, orduan nik hola egingo nuke. Bai. Oso ona, oso ona. Ba, orain bai, sartuko gara elkarrizketarekin pixka bat gehiago, esan berri duzu Andoni 28 urte dituzula, noiz hasi zinen taxista moduan eta nola iristen da bat taxista izatera? Bueno, nire kasuan, ni hasi nintzen taxista bezala 22 urtekin, nahi ja egondu zan Oiartzunen ni Miñolelozik, taxista bezala, eta bueno, proposatu zian, a ber, oi, bos, bueno, lizentzia salmenta horren inguruan, bea Errenterian hasiko zan, eta ber nahi nun hasi, bueno, horrek ematen zituen ardura guztiekin, ez, ba, azkenean autonomo izatea, gaztia zea, ez dakizu nola funtzionatzen duen. Ordainketa asko, bueno, ardura asko, eta bueno, hola hasi zan, nik ere nere helburua nituen, ikasketak utzia nituen, bos, bi karrera utzia, eta bueno, beste hainbeste gauza. Eta pixka galduan egon bizitzan, eta argi nekan ikasi nahi nula, baina aldi berean bai nahi nun lanpostu bat, ba, pixka bat ikasketa horiek eramaten lagunduko ziana, eta aldi berean lan mundua zer zen, ikasten, erakutsiko zian lan bat izatea ere bai, ez? Eta, bueno, hoi. Eta aipatu duzu lizentzia salmentak eta nola da taxi bat eskuratzerainoko bide hori edo zer egin behar da? Bueno, bide relatiboki luzia, ez da hola egun batetik besteako zerbait. Bueno, hor prozesu bai, juridiko, burokratiko eta zea dozte, ez? Ba, aldaketa emate dutenak, udaletxeekin hitz egin beharra, udaletxeekin normalean azterketa egin bertzu, sartu baino lehenostik, bai teorikoa, leheno praktikoa egite zan, gero praktikoa aldatu egin zan, eta baina eskatzen dena, bueno, nolabaiteko profesionaltasuna izatea gidatzen, ez? 3 urteko zea, bai, pues, bueno, profesionaltasun hori gidatzen, eta ikustia, pues, zala pertsona bat kapaza dena nolabait jendia eramateko eta kotxea inongo problema gabe eramateko, ez? Eta gero hortik aurrera, pues, bueno, dia prozesu batzu, non, pues, bueno, nik ez dakizkit dena gola buruz, baina, bueno, bai, egia, pues, bueno, abokatu batekin hitz egin, bankuakin hitz egin, nola zeatuko den, kudeatuko den nahi dena, lizentzia eman bezute udaletxetikan, aprobatzia, eta, bueno, da, prozesu luze bat, iraute una normalean, pues, esango nuke, pues, 8 bat hilabete, 6-8 bat hilabete esango nuke. Bai. Eta zuk aipatu duzu zure aitari erosi zeniola Bai. lizentzia hori, ez da? Lizentzia hauek beraz, tokiko lizentziak dira, herri batekoak dira. Dia, bai, normalean lizentziak izatea herrikoak, noski ez da zertikan aitatik semea pasa berta deuse, baina bai izaten da lizentzia herrikoa, eta txuzu, pues, bueno, eskubide batzuk eta betebehar batzuk, lizentzia horrekin batea, ez? Normalen izaten dena, pues, bueno, lana dela zure herrian barne dago noi, beti ere ez badago, bueno, ba, beste legedi aldaketa bat, non permititzeizun, ba, beste herri batea lan aitea jutea, orain pixkat, bueno, Donostikin ta gertatu den zea horrekin, pues, aldatu dia gauza batzuk, eta, bueno, horre, supongo hitz egingo horren inguruan, bai. Bai, baina pixka bat lehenago, bai, esan duzu 22 urterekin hasi zinela taxista moduan, suposatzen dute reakzio ezberdinak edukiko zenitula, ez? Norbaitek, ba, taxira igo eta 22 urteko mutil bat ikustea gidatzen. Ba, bai, egia esan bai. De hecho, handik amaitu dut, baina, bueno. Bai, bueno, bai, hasi nintzenean, ba, bueno, jendia txokatzen zion, bueno, hain gazte hasti autonomo bezala, bueno, gaur egungo garaitan ez omen da hain normala. Hala ere iruditzen hau, bueno, ba, bueno, ne ustez, helburua baldin badituzu eta beste lan bat bezala dela, bueno, ardurak hartu behar dira eta lan egin behar da, ez? Baino egia, ba, bere garaien, bai, goatzen naz, pues, bueno, taxi hartu igual, ez, ez, hartzen zidan, ejekutibo batek hola tokatzen bazun, ez? Eta, ui, zer gaztia zu, eta, ze mazu, eta, bueno, pues, hasi berri, ez? Ta oraindik gaur egun gertatzen da, bai, ba, bueno, igual pentsatzen dute gutxi jotutela, eta, ui, gaztia zu, eta ez dakit, eta, bueno, bai. Baina, bai, egia esan, erreakzio ezberdinak izan dut, bai alde hortatik eta bestela ere bai, beste batzuk esaten, jo, pues, ardura hoi hartzea gazte, pues, jo, pues, animatua eta garrantzitsua dela bai holako zeak hartzea, pues, bueno, bai ikasteko zer den lan mundua ahalik eta lehenostik, eta, bueno, beti dela onuragarria batentzako, ez, holako esperientziak goiz hastia, eta, bueno, pues, bueno, etorkizunako beti dator ondo, ez, igual lan aldatzen badugu, ez dakit. Herri batean taxista izateak, bueno, suposatzen du, Oiartzun, 10.000, 11.000 biztanleko herria da, ez da herri oso handia, baina izango dituzue agian betiko bezeroak edo ohiko bezeroak ere? Ba, bai, bai, ja, bueno, azkenean herri txikia izan da, pues, bueno, beti jogo betiko klienti horiek, emate jogunak, eta azkenean, pues, bueno, ohitua daudela gukin jutia. Baina, bueno, egia, pues, bueno, Oiartzun, herri bezala ez da, bueno, biztanleria handikoa, baina poligono askoko herri bat da, eta, bueno, hor bai lan sorta handia izaten du mugimendu aletikan, eta hor bai, pues, bueno, denetikan aurkitzen dugu, bueno, enpresetako jendia, kanpotik etorritako jendia, pues, enpresa horietara joan dela eguneko lan egitea, eta gero hartu behar dugu guk, pues, igual Donostia emateko, aeroportua emateko, holako tokita. Eta, bueno, pues, denetikan aurkitzen dugu egia esan. Eta nola izaten da, bueno, izango da jendea ez, esango duena, bueno, pues joten dira, han daude paradan, eta, agertzen zaien, nola izaten da orokorrean egun bat taxista moduan? Bueno, pues eguna taxista moduan, oso sinplia eta batzutan aspergarria izan daiteke, baina, bueno, bai, gure kasuan, a ber, depende ere bai Zonaldia, ze mugimendua ere bai desberdin mugitzen da, pues, herri txiki batean edo hiri handi batean. Kasu hontan Oiartzun batean, pues, bueno, normalean prozesua erresa da, bi parada ditugu, bat plazan bertan dona eta beste bat, pues, bueno, Arraua deitzen den auzo batean. Eta egoten ga, pues, parada horietan itxoiten, ez? Egia da, bueno, bakoitzak bere klienteak izan ditzakela, bino, normalian lan sorta gehiena iristen da paradatikan, ez? Gu daukagu radiotaxi bat, radiotaxi horta telefonua, bueno, de jendeak deitu egiten du, eta, pues, bueno, fila bat errespetatuz, ez? Normalen ailegatzen denean zerbitzua, pues, lehenengoa juten da, eta zerbitzu horta juten da, eta bitartean bestiok itxoiten egoten ga. Eta hola izaten da normalin normalena, prozesu naturalena, hoi izaten da. O bestela, parada jartzia pertsona, eta taxia hor hartzea. Esan duzu, ez, batzuek izaten dituztela, agian, bueno, bezero konkretu horiek, holakoetan etxean egoten dira eta dei bidez jasotzen dute, ez dakit agian, ba, hori lehen aipatu dugu enpresa ezberdinetara egunerokotasun batean jendea eraman behar bada, izaten da horrelako lana ere, pribatutik? Bai, izaten da, a ber, azkenean bai dago pixkat, esaten bezala, taxian gertatzen asko, pues, antigüedade hori zenedakan ikusten da. Adibidez, Oiartzungo kasuan, pues, bueno, berriagoak geanak, pues, sartu berri geanak, guk ez dugu hainbeste, esango nuke, kliente sorta hoi, ez? Eta igual lan gehiago egiten dugu parada bidez, eta bitartean, pues, bueno, denboa gehien damaten horiek, pues, kliente gehiago dituzte, orduan, pues, beraien lana gehiago izaten da, pues, hoi, telefono deiak izatea beraien kontura, eta, bueno, beraiek jutea kliente horren bila, jun, bueno, hartze dute, eta ya está, osea, bueno, azkenean, pues, bueno, depende bai, pues, zein den zure lan sorta hoi, o zure kliente horiek, eta, bueno, pues, horren arabera pixkat. Aipatu dugu, Donostiarekin ere, orain hasi dela nahikoa polemika sortzen, pasaden astean jakin genuen guk behintzat Uber sartzera zijoala, zuek nola jaso zenuten albiste hau? Bueno, pues nei egia esan kriston sorpresa eman zidan. Bueno, guk azkenean hilabete, bueno, esango nuke ja pare bat urte damazkigu ja gai honen inguruan, bueno, problemak ikusten eta hitz egiten ere bai, hau ez da oraingo kontua, eta bueno, Uberran sarketa hau, pues bueno, ez zan planteatu ez zen zerbait, egia hitz egin zola, baina bueno, zen zerbait, azkeneko baliabide bezala aukeratu zela, ze bueno, Donostik zituen problemak berez beste modu batea jorratzeko aukera bat zeuden, eta badaude berez. Eta bueno, azkenean guretzako izan da pixka sorpresa, ze egun batetik bestea, taxista guztiok kontuatu ga, Uberreko lizentzia batzuk sartu diela Donostin, Bizkaiako, bueno, lizentziakin, eta gehiago ere ez genekigun, osea, kontuatu ga, pues bueno, udaletxeak, Donostiko udaletxeak ez omen zekila deuse, diputazioak ere ez, eta orduan geratu ga pixkat, pues hola, pues esaten ez dela, cuadros, ez? Osea. Andoni, aipatu duzu, Donostian arazo batzuk zeudela. Zein zien, gaur egun arazo horiek? Bueno, hau, a ber, egia da, eta hau nere iritzi pertsonala da, nik ikusi dutenan arabera, nik ez dakat, ez, esan beten bezala, bozi boto hemen hola orokorra, ez, baina nik uste dutena bereziki gertatzen dela, ez, bakarrik Donostin, Donosti da, esango nuke problema handiena jorratzen dena, ze kasu hontan hiriburua da, hemen ingurukoa, eta jende asko ibiltzen da Donostitikan, ez bakarrikan bertakoa, baizik eta mugitzen duen jendia kasu hontan, pues bueno, turismoakin oso handia da. Eta Donostitakan problema handiena da, pues bueno, taxi mugimendu bat dagola, ordutegi konkretu batzutan, nun dauden taxientzakon ez dan gai, esango nukeen lan guzti hoi, moldatzeko, ez, kasu hontan. Berezik izatea, pues bueno, larunbat, ostiral, gau horietan, ez, lan sorta oso handi bat, eratzen dela, eta ez dauka kapazitatea hoi dena moldatzeko, ba, zerbitzu emateko denbora, esango nukeen denbora konkretu batian, ez? Bai, osea, posible ez eman denbora, esango nuke, jendia itxoiten baldin badu, pues bai, hartuko zu taxia, baina ez dena posible da pertsona batek taxia nahi izatea, ez? Presa izatea edo dena delakoa, eta ordu bete terdi o bi ordu itxoiten egotea kola batian, kriston kola, ni, osea, nik hoi ulertzen dut, nik kliente bezala bai taxia hartutenean, presa baldin bakat behar badut, ez du nahi hola izatea. Eta bereziki hoi da, ez? Problema, pues bueno, lan karga hoi oso desbalantzatua dola, ez? Egia da, pues bueno, holako egoeratan, pues, zaila dela taxia lortzia, baina aldi berean ere bai, eta hori bai ikusi behar deula uste dut, astian zehar, taxiak hor dauzte, fila egiten ari dira, eta lan karga ez da hain handia, orduan. Ez da ez daudela,. Que ere bai badela, bueno, ez daude nahikoa, baino egon badaude, baino egia da, pues, behar dela nolabait lan karga hoi moldatzea, ordu konkretu horietan, ez? Jendeak, nik ulertzen dut, bai, azkenean jendeak ikusten duna da, jo, nik tasia behar dut, eta ze baztakat, ez? Baina, hoi erresa da ikustea atzetik, nik beti esate dut, zu jatetxe batea juten bazea eta tokila ez bado, osea, askotan ere bai kontekstua ulertu behar da, ez du esaten zerbitzua eduki ez, eduki etzun, osea, Ez dezunik eduki, hoi da, ez dezunik eduki behar, no, ez zea atetzen. Gauza da, pues, hoi, ulertu behar dela pixka kontekstua zein den, baina, bueno, problema badago, eta problema hoi jorratu behar da, eta jorratzen ari ginen oraintxe bertan. Hori da, zein zan lanketa hori, ze aipatu duzu zuk, ez, soluzioak, beste soluzio batzuk bazeudela. Bai, beste soluzio batzuk bazeuden. Eta badaudela. Eta badaude. Duela bi urtetikan hitz egin zen, bueno, hasi zen hitz egiten hoi, regimen espezial deitzen den gauza baten inguruan, basikamente zela Donosti kontuatu zen, beraien lan karga ezin zutela, pues, beraiek bakarrikan moldatu, eta ikusten zuten, pues, ez zegoela baliabide nahikoa, ez? Emateko lan, bueno, zerbitzua emateko Donostikoa eta bai kanpotikan tortze zen nahi. Orduan, ba, pentsatu zen, baitia regimen espezial deitzen gauza bat dela, Donostikin, lotua dauden herri desberdinak aukera bat izatea Donostira lan aitea juteko ordutegi konkretu batzutan, ez? Hasiera batean planteatu zen, pues, asteburutako kontu bat bezala, eta oso ordutegi murriztu batean. Hemen zein da problema? Ba, azkenean Donosti ere bai, eta hau, bueno, nire iritzia da, nik kanpoko taxista bezala, a ber, guk egia da ez dakagula Donostin lan karga berdina, eta gure lan iteko modua oso ezberdina da. Gure, pues, lan sorta handiak askotan ez dira hain kontinua, baizik eta igual izaten da, pues, igual 4 ordu deus egin gabe, eta gero bat batean daukagu igual ordu erdi bat, pues, kriston jende pila deitu diguna, ez? Orduan, pues, egia da, pues, zentzu honetan esatezu, bale, pues, Donostira jun posible badut beraiei laguntzea, beraiek ez diutenean, o dena tope daudenean, pues, oso ondo dagoela, ez? Zein da hemen problema? Pues, beraiek ordutegi hori pixkat intzutela a konvenientzia, nere ustez. Ze ba? Ze, claro, azkenean, esate dute, bale, guk lan karga handiena noiz dugu, gaueko hamarretatikan, goizeko seita adibidez, ez? Ta, claro, esaten duzu, bale, oso ondo, zu lan karga hortzu, eta oso ondo iruditzen hau, baina nik ere ne lana dakat, ne herria dakat, eta nik ere lo egiten dut, ez, zuk bezala, orduan, nolabait, nik uste dut pixkat, pastela pixkat hor uzten dut, baina ematen dizut puska txiki bat, ez? Nei pixka komeni nau, hola, pues, bueno, ahalik eta gutxiena, eta gero problema handitzen bada, pues, bueno, emango izu gehiago. Zein da problema nik uste dutena? Pues, azkenean, problema handitu intzaiela, beraiek uste dutena baino gehiago, eta egin dena pixka da, estirar el chicle, eta azkenean, pues, iritsi zaie Uberran problema kontuatu gabe. Soluzio bat eman baino lehenoztik. Nik uste, pues, azkenean ez posibleko zala lehenoztikan, pues, pixka gehiago ez? Esango nukeela lana galdu, bueno, ez da galdu, ze azkenean problema baldin bakazu, pues, nolabait moldatzea da, bai. moldatu egin behar duzu, eta, bueno, pues, hemen ezin da dena a gusto egin, ez? Esaten bezala, pues, hoi zuk ikusi behar zu, eta nik problema baldin bakat, pues, egin behar dutena, pues, hori antolatu. Eta, pues, pasadan azkenean, pues, utzi egin dela, eta utzi egin dela, eta baina ailetu dela, pues, Uberran historia hau. Eta hor, Andoni, gertatzen dira gauza asko, ze gizartearen, bueno, ba, alor ezberdinetatik, norberak bere balorazioak egiten ditu, egon da jendea ospatu duena Uberren iritsiera. Zuk aipatu bezala, bueno, arazo horren kontzientzia bat zegoelako eta akaso beti nahi dugulako dena momentuan eta hau eta beste. Hor sortzen dira beste kritika batzuk. Monopolio bat dago. Pentsatzen dut hori askotan esango zizutela. Nola bizi duzue zuek horrelako, ez dakit, zerbait egozten zaizuenean edo? Bai, azkenean, esaten bezala, Uber, ez du gure liga berdinan jokatzen, hoi hala da. Uber enpresa multinazional oso handi bat da. Nik hau hitz egin du ja nere lankideekin, baina Uberrek jolasten duen liga oso ezberdina da. Uberrentzako, Uber da enpresa bat, esango nukeena, ia, munduko herrialde garrantzitsu guztietan dagona, eta mugitzen ditula milionadak eta milionadak, ba, esango nuke lizentzia V T C-ekin, ez? Nik hau Uberreko gidari askokin hitz egin dut, Uberreko gidari asko, ze, bueno, interesatzen zian zerbait zan, jakiteko bai, bueno, nire, pues, osea, klase kontzientzia hori ez dakaguna, osea, gaur egungo gaztiak, eta hitz egiten non hau gidari askokin, eta egia da, hau, pues, Madriden asko gertatzen dena, eta kondizio oso, oso, oso txarrak ematen diela Uberren gidariei, eskatzen zaie, exigitzen zaie ordutegi zabal bat betetzea, ez? Ordutegi hortan lan aitia jota fuego, eta azkenean da pixkat engaño, esatezu, ez? Kliententzako esatezu ze ondo, ze ni posible hartu Uberran egotenean, bai, baino, ostras, lan egiten duen horrentzako, ematen duen soldata, ditun kondizioa eta exigitzen zaiona da, zerbait oso oso, ba, bajua, ez? Azkenean. Eta gainera Uber saltzen da askatasun handiko lanpostu baten moduan, ez? Zuk nahi duzunean zure orduak egin eta hor gain soldata bat lortu dezakezu eta hori da batetik tranpa langilearentzako, erabiltzailearentzako ere badago tranpa. Ze orain Donostian Uberrak nik ez ditut hartu eta ez dut asmorik hartzeko, baina oso merkeak izango dira. Baina donostiarra konturatuko da bat batean goizeko ordu bietan Uber bat eskatu eta prezioa 5 bider handitu dela, inongo erregulaziorik eta merkatu librearen legeen baitan, ezta? Eta hori, edozein hiritan bizi den erabiltzaile batek edo kanpoan Uber erabiltzea egokitu zaion edonori, ze gerta daiteke kanpoan egon eta ez daukazula taxi aukerarik eta mugitu zara, entzuleok, nik Uberrak hartu ditute atzerrian besterik ez nuelako eta bar, baina batzutan egokitu zaigu oinez egitea 2 ordu, ez geundelako prest ordaintzea, 5 bider, lehen Mexiko aipatu dut, Mexiko iparraldean taxi baten prezioa Uber batean beste eskaintzarik ez zegoelako, ez? Pentsa, aztertzen ari dira, ea egia den Uberrek zure mugikorraren bateria kopurua neurtzen duen ala ez, prezio garestigoa eskaintzeko, hau da, 20% baino baxuagoa baduzu zuk bateria mugikorrean. Zure antsietatearekin jokatzen du. Claro, pentsatzen duzu, Uber eskatu behar, bueno, ez dut itxarongo beste Uber merkeago bat agertu arte, ze bateria itzali egingo zait mugikorra, eta orduan 20tik behera baldin badaukazu mugikorra, altuagoa da prezioa. Hori da, ez jolastea esan behar nuen, baina ez du jolasetik ezer. Bai, azkenean, esan zuten bezala da, nik hala ikusten dut, bai, azkenean Uberrek jokatzen du pixka bat hoi, ez? Hombre, konparazioa igual ez da hobena, baino esango nuke pixka bat droga bezala, ez? Posible zu hartu hau, nahi zuen guztia, baino hartuko zu behartzun arte eta gero behar dezunean ez dizut utziko zu nahi zuen bezala, ez? Eta pixka bat Uberrek horrekin jokatzen du erosotasun bat ematen dizu, ez? Zuk izateko nahi zuna, nahi zun momentua eta nahi zun bezala, baino aldi berean hoi, esaten bezala, la doble vara de medir, eskatzezun hoi behar dezunean benetan, pues horrekin jokatzen du prezioekin, que si, pues, oain ez du izango, oain kriston ez dakiz ze, eta seguro esatezuna zu, ni, vamos, nik argi daukat, hoi gertatuko da, ze azkenean nik hau lankideekin hitz egin dut, eta Uberrei, oain jakinda hainbeste herrialdetan dagoela, Uberrei Donostian sartzea edo ez, ez zaio inporta, Uberrekin duena da eskua sartu, eta eskua sartzen ez baio inorrek koska egiten, hor jarraituko du eta besua sartuko du, eta ingo du ahal dun gehiena, hor eukitzeko beraien lankideak o bere zeak, eta bueno, dena zehatzeko. Eta bestalde ere bai, esaten nuena leheno, Uberrek ez du liga berdinan jokatzen, ze, jarriko izkien kondizioak beraiek kotxe horiek sartzeko ez dira guri autonomo bezala eskatuko izkiguten berdinak. Guk patu berdeuna, guk daukagun guztia, ba, lan hoi eukitzeko da Ibilgailuaren kontrola. Dena. Ze baldintza, ze segurtasun baldintzetan bidaiatzen ari zaren, Hoi da. Zenbat ordu daramatzan lanean gidari horrek, parametro horiek guztiak nolabait desagertu egiten dira, Hoi da. eta mahai gainean jartzen dira beste egoera batzuk. Azken egunetan ere, konversazio hauek tabernetan, garraio publikoan entzun egiten direlako, entzuten nuen pertsona bat esaten, jo, eske nahi amorratzen ditena da, ez jakitea zenbat kostako zaidan bidaia. Ta gero atasko bat harrapatu, eta claro, prezioa igo egiten da. Ja, baino taxistak ez du ba asumitu beharko, auto pilaketen, ondorio hori, edota beste modu batera esanda. Uber gidari batek dirua galdu behar du auto pilaketa bat dagoelako karreteran eta zu eramaten ari zaizulako. Ez, uste dut hor, pixkat klase kontzientzia daukagula gauza batzuetarako. Eta askotan taxien esparrua, eta oso kritiko izan da, nolabait gizartea taxi, parametroekin ere, lizentzia baten kostuak ere ez duelako, lanbide sozialegi bihurtzen, edo haina irisgarri jende askorentzat, baino nolabait, zuekiko, ez dakit, zera, klase kontzientzia hori ere desagertu egiten dela neurri batean, ez, Andoni? Nik, guztiz ulertzen hau ere bai, eta ez dut ez da zurituko taxi mundua, ze egia da, esaten duten bezala, ez, taxi lan horrek, ez, eskatzen ditun gauzak zaila dira, eta zentzu hortan, pues, bueno, pago batzuk, gasto batzuk, azkenean guk, esan hau, atasko egotea un batean edo ez, hoi oso, ez da normalena, osea, zu posible zu eman pertsona bat, nik bidei asko egiten ditut egunean, eta astian, eta normala ez da atasko bat egotea. Posible dula gertatu, bai, eta esatezuna, ni naiz kulpable azkenean, esaten bezala atasko egotea, ni lanian noz, eta pues, prezio hoi azkenean ne lanan arabera da, ez, zu lan egiten izan bezala, ni lan egiten noz, eta lan hoi, pues, bueno, balio bat du, lan horrek balio bat du, pues, ordu etxoite, zea guztian arabera. Berdina da, ni ospitalea joten banaiz norbaitekin, eta esaten banu, etxo nahi hemen, pues etxo egite horrek prezio bat daka. Prezio hoi estipulatua do, nik ez dut estipulatzen, eta hoi jarria do. Da pixka, pues hoi, guk patu eta in behar dugun gauzen arabera, pues prezio dago. Bino egia da, taxi mundua, pues, bai dakala mundu beltz hori ez, o pixka bat itxusi hori, ze egia da, pues, bueno, izan duela gremio bat nun jende askoren bueno, erabili dula tranpak iteko, eta nik hoi badakit, eta nik hoi ez dut inoiz ukatuko, gaur egun ikusten dut, eta hoi izan du da. Ez da orokorrena? Ez. Ez, ze taxi asko ga, eta nik, bueno, nik ikusten dut gehienak ez deula egiten. Holako jendia badago? Bai. Eta jendia zer egiten du, pues, azkenean rabia emate dio, ze esatezu, jo, ni honekin, eta honek ez dakit zenbat patu nau honea juteko, eta honek 5 euro gutxi jo, eta ze badagoela. Pues azkenean jendia gustatzen dago, pues hoi. Ahal badut hemendik raskatu, pues hoi azkenean bakoitzan kontzientziakin arabera, nire ezin naz egon pendiente ez deitzen duen bestiak, ez? Bai, garbi dago. Bino, bueno, ni horren kontra nago, ta guztiz kontra, osea, ni, vamos, horren kontra borrokatzen dut, eta hitz egin dugu, hoi ere bai, kontrol horiek eukitzea taxi mundu hontan, hortako daude gure asoziazio txikia ditugu bakoitzak herritan, nun sanzio batzuk jartzean holako gauza gertatzen denean, eta hoi kontrolatu dago. Baina egia askotan, pues, zaila dela bakoitzan atzetik ibiltzea, eta nola autonomoa dan, zaila da, nik ezin dut egon pertsona baten atzetikan denboa osoan, jakiten zer don iten, ze ez dago denboa fisiko bat hortarako kontuatzen zanean, normalen izaten da klienteak esaten duelako. Esaten du, honek ez dakit zenbat kobratu nau, orduan, inspekzio bat egiten zaio, esaten zu, a ber, zaiz da honei Ze gertatzen ari da hemen, ez da? Hoi da. Hemen entzule batek, Nekane Altzelek dio, Uber eta Glovo mende hontako esklabutza da. Kairon ordubeteko bidaia 3 euro dira. Buah. Ba, atera kontuak. 3 euro ordubeteko bidaian edozein ibilgailu munduko edozein tokitan ere, ia-ia, erregailean gastatuko duena ere izango da. Eguerdiko 11ak gertu ditugu eta segituan azken ordukoaren bila egingo dugu salto, baina June oraindik galderaren bat geratzen baldin bazaizu, Bai, nik egingo dugu. Andoniri gehiago, agian eskatuko nioke pixka bat bezeroei begirako edo zer esango zenioken, ba, hainbeste poztu diren horiei Uber sartzearen inguruan. Bueno, nik esango nieke, a ber, azkenean poztasun hoi, ikuspuntu batetik ulertu dezaketela, azkenean taxian maiz hartzen bazu eta, bueno, problemak izan bat duzu maiz, ba, azkenean poztasun hoi ulertze dutela izatia bain. Bino kontuatzia, horrek buelta ekarriko dula ziurrenikan, ba, azkenean dena bezala multinazional bat nola funtzionatzen duen baldin bakizu, jakingo zu Uberrek geoz eta lizentzia gehiago sartzen batu eta prezioen, oligopolio hoi hartzen badu, ba, problemak etorriko direla, ikusten delako beste multinazional askokin, eta Uber ez da gutxiago izango, eta egongo dien problemak bereziki izango dira, ba, bai, lan kalitatea asko jaitsiko dala, lan kondizioak asko jaitsiko dira, eta ne ustez problemak, eta nolabaiteko, bueno, bai, problemak asko joko dira. Taxia dakan alde ona, da urte pilo batekin, pues, problema horiek, regulatzen joan diela, eta gaur egun eon arren asko murriztu diala, eta oso kontrol handia dagoela taxista izateko, eta horrek segurtasun bat ekartzen du bai kliententzako eta bai zerbitzuarentzako orokorrean, nere ustez. Ba, Andoni, mila esker hau guztia kontatzeagatik, uste dut badela nahiko gauza ez ezaguna ere taxi mundua jende askorentzat, eta uste dut nahiko garbi azaldu da gelditu dena dena. Ba, eskerrik asko zuei, eta, bueno, ahotsa emateagatik, eta garrantzitsua dela gauzetan, eta bereziki, bueno, jendeak ez dakinean, o igual ez dunean nahiko informazio, ba, ematia, eta, ba, mila esker zuei. Eskerrik asko, ba, Andoni Urruzolari berriro ere, eta guk aurrera egingo dugu Itxaso Leon Kareaga lankidea Bilboko estudioetan dugu eta azken ordukoari helduko diogu segituan. Itxaso Leon, egun on. Egun on Iñigo eta egun on entzuleok, ba, azken ordu honetan jaso ditugunen artean Eibarko sarraila enpresa bateko langile baten minbizia lanbide gaixotasun gisa aitortu duela epaitegi batek. Comisiones Obreras sindikatuak astelehen honetan jakinarazi duenez langilearen lan jarduera bernizatze eta muntaketa lanak egitea eta laser makina bat erabiltzea zen. Epaiak jasotzen duenez nikeleztatutako giltzarrapoak bernizatu egiten ziren eta ondoren laser makinarekin grabatzen ziren eragiketa horrek metala erretzea zekarren eta. eta herdoila zala eta kea askatzen ziren Comisiones Obrerasek zehaztu duenez. Adierazi du sindikatuak gainera laser makina 2012an erosia zela, xurgatze sistemarik gabe, eta azpimarratu du babes kolektibo hori ez zela instalatu 2018 arte enpresako beste langile batek erreklamazioa aurkeztu ondoren. Comisiones Obrerasek ekoizpen prozesuetan produktu kimikoak erabiltzen dituzten enpresei gogorarazi die kantzerigenoen ordez, kantzerigenoak ez diren beste batzuk erabili behar dituztela. Hori batetik, eta bestetik ere jakin dugu Lakuako gobernuak oniritzia eman diola Feroska bat parke eolikoaren aldez aurreko administrazio baimenari Laudio eta Aiara udalerrietan ezarriko dena. Hori bai, 3 aerosorgailurekin Feroska Wind enpresak eskatutakoen erdiarekin. Lakuako ingurumen administrazioaren zuzendaritzak egindako ingurumen inpaktuaren adierazpenean jasotzen zen parke horretarako murrizketa hori, eta Laudioko udala aurka agertu zen. Astelehen honetan Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialean argitaratutako aurretiazko baimenean jasotzen denez, parkeak 113 metroko altuera eta 4,5 megawatteko potentzia duten 3 errota izango ditu aipatu bezala. Egikaritze proiektua ingurumen inpaktuaren adierazpenean ezarritako baldintzetara, babes eta konpentsazio neurrietara egokitu beharko da. Eta deklarazioan jasotzen denez, proiektuaren hegoaldea ez zen bideragarria ingurumenaren ikuspegitik, izan ere bertan kokatuko ziren baztertutako 3 errotak, baina Gorbeiako parke naturaletik 8 kilometrora eta Gorobel mendilerrotik 9 kilometrora dagoen eremu bat da, eta gune horietan hegazti eta kiroptero asko daude. Hortaz, 3 izango dira azkenean. Eta hauek dira azken ordu honetan jaso ditugun kontuetako batzuk, baina 12etan ekarriko dugu aipagai gehiago, eta ostean ere ordu batean Naiz Irratiko albistegiak. Eskerrik asko bai, Itxaso Leon. Goizeko 11:03 eta gu aurrera goaz hementxe, zuekin bigarren kafea hartzen jarraitzeko, baina orain, akaso kafea baino salda hartuko dugu. Hartuko dugu, edo saiatuko gara behintzat. Ba, esandako entzuleok, Lander Cornagorekin, bueno, gaur salda kontutaz baino gehiago gai edo jaki garestiagoaz hitz egin behar dugu. Angularen inguruan aritu behar dugu. Tradizioa, luxua, erantzunkizuna ere hor saltxan. Lander Cornago, egun on? Egun on. Zer moduz zara? Egun on, oso ondo, oso ondo. Ja, inauteri pasata, bueltan hemen. Rekuperatuta? Rekuperatzen. Oraindik ere, eh? Ea Goiuri nola dagoen. Ni nago oso ondo, nago zoragarri, ni nago, bueno, ez dakit. Ez dakit. A ber, norbaitek kontsumitu behar zuen eztia herri hontan, eta ni ari naiz. Hori da. Ez hori da. Bizitzako korapilatzen den. Zergatik angulak? Ba, galdera ona. Galdera ona. Zergatik angula? Orain dela egun batzuk atea hainbeste albiste eta pixka bat, palestra batea da angula kontsumitzeko era, eduki deuna, pixka bat, hasi da hitz egiten ze erantzukizun eduki dun, urte hauetan, bere kontsumo masiboa eta baita, estraperlon, ibili diran salmentak, nola aritu da, angularen, espezian, bean ere bai. Orduan pixka bat hortaz hitz egingo dugu, ez? Nola pasatu dan, ba, urte, ba, orain dela urte xente, ba, Gabonetan egote zen plater oso ohikoa zeni buruz, gaur, nolako luxuzko produktua bihurtu dan, ez? Azkenen angula Lehen txerri janaria zan, txerriari ematen zitzaion, alimentatzeko, ganaduari ematen zitzaion, baina arrantza masiboa, estraperloa eta kontzientzi faltaren ondorioz, nola luxuzko produktua bihurtu dan bere, gehien bat bere urritasunarengatik. Hor badago ere dikotomia bat edo ez dakit nola esan, luxua den ala gabezia den, ez? Askotan, Gabezia da, ez da luxua, gabezia da. Azkenen gabezia da, prezio altuk hartze ditu gehien bat gabonetan, bai, eta urtarrilen bere denboraldia danen, kriston prezioak hartze ditu, baino ez da luxuzko produktua ni, baiz eta urritasun asko dagoelako. Azkenen galtzeko zorian dagoen espezie bat da, eta hori jatea, hori erakartzeu ez, prezioak asko igotzea eta luxuzko sinonimoa ematea. Baina berez, angula bea, ez da luxuzko produktu bat, azkenen lehen esan dugun bezala, orain dela urte batzuk, txerria ematen zitzaion, janaria zan, baino gaur egun holako prezio eta holako 1.000 eurota iriste den produktu bat nola danez, luxuaren sinonimoa ematen zaio, ez? Baino lehenengo eta behin hasteko pentsatu behar du, o jakin behar du benetan zer diren angulak, ez? Jende asko gula ezagutzeu, azken popularizatu dan produktu bat da, baino benetako angula, angularen Europako aingiriaren kumeak dira, Sargazon itsasoan jaiotzen diren espeziea da, eta gero 5.000 kilometro egiten ditu, baia Europa gazte egoerara iristeko, ja guk hartzen ditugun momentura arte, ez? Azken animaliaren bizkaezurra garatzen hasteanen da, hartze diteun momentua, guk hartze diteuna, ez? Angila eren kumea da esan dugunez, eta adibidez Japonen bezalako hainbat herrialdetan kultura asko dakate produktu hau jateko, ja, aingira handia, ez angula, eta 20 urteko heldu adintasun batera iristen da. Gu gutxi gora bera 5-6 hilabetekin, jate dugu. Ai. Normalen. Pezkeñines. Pezkeñines. Pezkeñines, oi. Bai, bere heldutasunara iriste arte 20 urte de pasa litzazke. 20 urte bastante da, eh? Bai, bai. Bai, asko. Eta gu 5-6 hilabetekin, baia, gure mailetan izaten da, ez? Esan du bezala, garai batean espezie honen ugaritasunaren ondorioz bere prezioa, barregarria zen, abere elikatzeko erabiltzen zen, esan du bezala batez ere txerriak, baino gero balio gastronomikoa hartzen hasi zen, familia afari berezietan, urtarrien, San Sebastian egunen baita oso ohikoa izaten da, izaten zen, angulak erostea, ja orain ez hainbeste. Eta urtea joan ahala, arrantza areagotu egin zen, aingiraren zikloa betetzen utzi gabe, eta ezkutzuko arrantza masibo hoi legez kanpoko salmenta hasi zen, batez ere Asiara eramateko, ez? Eta hor hasi zen pixkat gaur egun, daukagun, arazoa, ez? Problematika. Europako aingiriak 80%tik gorako beherakada izan du azken 10 urteetan, gutxi gora behera, eta egoera kritiko baten, dagoen espezie gisa katalogatu nahi dute, oain hitz egingo dugu hortaz, baina hainbeste autonomik, orain dela egun batzuk lege bat atea nahi zuten pixkat babesteko, eta batzuk gehiengoak, atzera bota dute interesengatik. Eta beherakada hau, faktore nagusiak gehiengo bat estraperloa da, ez? Nazioarteko legez kanpoko trafikoa, gehiegi arrantzatu egin da, gaita kutsadurak, eta klima aldaketa baita, afektatu du, kopuruari, ez? Azkenen hau pentsatu behar dugu, negozio itzela da jendearentzat, ez? Azkenen, angulen trafikoa, Europako faunekin lotutako legez kanpoko negoziorik rentagarriena dela pentsatu behar du. Azkenen hemen erosi, Asiara eraman, dirutza bat jaso eta ahaztu. Han gero, akuikulturan uzten dute angila hauek 20 urte arte, eta han ja, bere salmentarekin joten da, ez? Baina guretzako oso erresa da, lehenengo aleak iriste dienen hartu eta areaka eraman, ez? Esan dut bezala, duela gutxi Espainiako espezie mehatxuen katalogoan sartzeko aukera eduki dugu, baina, zoritxarrez ez da atera. Adibidez, Galizia, Asturias, Kantabria, Murtzia, Valentzia eta Balearreko, gobernuak kontra agertu dira. Holako katalogo batean sartuta, azkenen diru asko mugitzen duen industria da, eta Katalunia eta Euskal Herrian azken urteetan arrantza etendua izan dan lekuetan abstenitu egin dira bai. Hau baita azkenen, gu dagoen kulturarengatik, kultura eta hainbat interes ekonomiko garrantzitsuak mugitu dituzte, abstenitzeko, ez? Baina ez da lehenengo babes saiakera, hau espezie hau protegitzeko, bai ministerioan 2020an eta 24an saiatu ziren autonomia erkidegoko betoak jartzea, baino biak baita eragotzi egin ziren gaur egun arte, ez? Beti esaten da angula tradizioa dala, oso tradizionala dala, errezetario tradizionala betetze dituztela, ez dakizue nik inoiz ez det jan, orduan igual hain tradizionala ez da izango. Hain tradizionala. Hain Tradizioaren trampa, ez? Hau atera da behin baino gehiagotan hemen zurekin hizketan, pentsatzen dugula gauza batzuk baita oso tradizionalak direla eta gezurra dela edo tradizio bezala saltzen digutela, interes bat dagoelako, baino niretzat ere ez da bat ere, nik ez dut inolako tradiziorik produktu hau kontsumitzerako garaian behintzat. Uste dut, hemen gure laborategian dagoen inork igual ez dituela inoiz angulak jan. Ez, seguruenik ez. Igual zuen amonekin, aiton amonekin hitz egiten, igual azkeneko batzuk esango bai jangun, baina ja azkeneko alek eta hortikan ja. Bai. Bai, Gogoan dut, umetan nire osaba izebek eta gurasoek eta komentatu izana ea angula gramo batzuk gabonetarako erosiko ote ziren. Nola aiton amonen etxea eta baina umetan ari naiz esaten baduela 30 urte, holako zerbait. Nik ezagutzen dudana hoi da, Ez dakit iritsi ziren erostera ere. bai. Telebistan neurri bezala erabiltzen dela, ez? Ba, urteroko albistea dela, beti arteatzen da, eta beti esaten da, ez? Bai. Baina esan duen azkenen, hainbat gramu erosiko ditut, bueno, igual homenaje bezala momentu batean, bai. baino lehen kilok ta kilok ta kilok eroste ziren, eta mahaian erote ziren, barregarria zalako bere prezioa, eta baita gastronomikoki ez zun indarrik, ez zun ezer hola gaur egun ematen zaion signifikadoa, ez? Gero baita industria oso ondo jolastu du, eta gero dazkagu produktu batzu, gula bezalako produktuak, azken ateatziala nezesidade hoi kubritzeko, gero baita hitz egin dezakegu, aber angulak edo gula jatean nezesidadea dan edo ez, baino holako atera ziren, pixkat, ohitura zeukaten pertsonei, hala besteko, produktu bat emateko, zeo ze antzekoa, baino guztiz ezberdina dala, ez? Lehen esan dugun bezala, Gabonetan gehien bat kriston prezioa hartzen du, produktu honek, gutxi gora behera 1500 euroko prezioa kilo batez. Eta ideia bat hartzeko, hau baita nik, hau prestatzen hasi nintzenen, nik enekin datua enekin, eta baita harrituta geratu nintzen, zenbat esango zenukete, zenbat angula daren kilo baten? Kilo batean. Zenbat ale, zenbat kopuru? Ez que, 500. Gehiago, Gehiago, gehiago. Gehiago. Baina zenbat ez dakit, mila eta Zortziehun Ez que nik uste nuen tramparekin zetorrela. 450. 450, 500, mila, 3000. 3000 ale dare. Epa. Orduan, dira 3000, ankila dira. Ez direuna, bere heldutasunera iristen, ez? Orduan hoi urtez ta urtez ta urtez ta urtez, egindako, suntsiketa masiboarengatik, gaur egungo egoerara, iritsi dira, ez? Eta baita pentsatzen pixkat, hogeita bat, garren mendeku luxua zer dan, zer ez dan, hau asko esaten da orain, ez? Hau lujoa da, hau ez da lujoa, zer da lujoa, zer da ez. Azkenen iritsi naiz konklusio batera, benetako luxua iraunkortasuna dela, ez? Azkenen oraintxe bertan dazkau, erraminta asko, holako produktuak, holako animalik, holako fauna, holako guztia, babesteko, eta hogeita bat luxua iraunkortasuna babestea izan beharko zuela, eta ez, holako suntsiketa masiboa, egitea hainbat, espezie eta produktutaz, ez? Hau nola lortu daiteke? Oso ez oso zaila esan, bera esan behar nu, baino ez da hain zaila, baizik eta, pixkat kontzientziatuz eta jakin zer jate deun, nola jate deun, bai, bertako produktu, bertako ekoizle txikiei, erosi, merkatura jun,. Batzutan oso zaila da, ze azkenen gaur egungo bizia, ba, bueno, ematen digu aukera, ba, supermerkatua joateko, eta han kriston katalogo handia dakau, katalogo atemporala, munduko katalogo oso handia, baina baita pixka bat holako kontzientzia ere bai eduki behar dugu holako unetan eta holako produktuetan. Seguruenik oso zaila da gaur guk hola normalki angulak jatea, ez? Baina beste produktuetan ere bai eraman dezakegu holako gauzak, ez? Azkenen joten baldin bagea merkatutxo batera edo supermerkatu batera, ikusten baldin badegu nondik etortzen diran jaten ditugun gauz guztiak, harrituta geratuko ginateke, ez? Udaran bai tomatea hemen landatzen dana, juten za supermerkatua udaran, eta ikustezu, ba, adibidez, Mexikotik ekarritako tomatea dala, bain eta denboradan hemen izan da, ez? Iraunkortasun horri nik uste dut garrantzitsua dela, eta oi, pixkat kontzientzia edukitzeko batzutan, oso errex hitz egiten dala, ba, angulataz, ez? Angula betidaniko produktua, eta ematu inorri ez diola kaltik egiten, eta inorrik ez diola inporta azken holako produktua, baina esan duen bezala, 3.000 ale dira kilo batean, eta espezie bat hola suntsitzea, ni uste dut, lehenengo eta behin, bo, ni sukaldari bezala guri botako, nire buruari botako eta, harri exente, guk eduki duela, kalte asko egin dituen pertsonak izan gara, bai jatetxetan, bai pertsonalki bezala, ez? Guri falta izan zaigu historikoki holako puntua, ez? Beti izan da, ba, bezeroa nahi dura, bezeroa nahi dura, bezeroa nahi dura, baina askotan sukaldari baita oraintxe gare puntu baten non, bale, bezeroa nahi dura bai, baino, holako momentutan, bai, gure kontzientzia ere bai sartu behar du jokoan, eta baita nola gu gea lehenengo materia primaekin lehenengo egiten dugun, lana, pentsatu behar du baita ze nolako, importantzia edo ze nolako kaltea egiten dugun holako gauzekin, ez? Eta hoi pixka bukatzeko horrekin bukatuko nahiko nuke, esan iraunkortasunaz, ikusi pentsatu behar duela pixkatxo bat, eta bueno, angulak ez jateko urte batzuetan. Denak du bere sasoia kantatzen du Ruper Ordorika kantu honetan, eta uste dut erabat bat datorrela Lander, bueno, azken minutuetan kontatzen ari zaigunarekin, ez jateko, angulak ez jateko sasoia iritsi zaigu, eta hauek babesteko garaia ere bai. Lander Cornago, ba, mila esker eta aste pare batean ikusiko dugu berriro elkar. Zaindu. Eskerrik asko. Negarraren ordua eta barrearena, airenearen ordua eta lai egotekua, harria jaurtitzekoa eta jasotzekoa, besarkatzekoa eta banantzekoa. Denak du bere sasoia eguzkipean, den guztia dator bere orduan, bilatzeko ordua eta galtzekoa, gordetzeko ordua eta botatzekoa, urratzeko ordua eta jostekoa, isiltzeko ordua eta hitz egitekoa. Denak du bere sasoia eguzkipean, den guztia dator bere orduan, maitatzeko ordua eta iguintzekoa, gerrarako ordua eta bakerakoa, sortzeko ordua eta hiltzekoa, ereiteko ordua eta biltzekoa. Denak du bere sasoia eguzkipean,. Den guztia dator bere orduan. Goizeko 11:21 entzule, Naiz Irratian zara, bigarren kafea hartzen ari gara, kafezalea izan ala ez, guk kafea ematen dizuegulako egunero. Bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Can you feel my heart? You have it in your hands. How do you hear me talking all my trash? Entzuleok ez zarete konturatu akaso, baina gaur Merkurioaren kontrolerako nazioarteko konpromisoaren eguna da. Nola ez zaretela konturatu? Batzuk ez. Osea, esnatu eta lehenengo albiste hori izan da. Eta guk Xabi Arrieta jarri dugu Merkurioaren ez dakit, kontrolerako konpromiso honen peskizaren atzetik. Xabi Arrieta, egun on da ongi etorri. Egun on. Ondo al zara? Esan Marko. Asteburu bat txukun xamar pasata. Bai. Bai. Asteburu hau zintzo. Bai, ez da inauteri osteko asteburua beti igarotzen da zintzo bai. Zer gertatzen da Merkuriorekin, Xabi? Ba, antza denez, historian zehar pisu handia izan du bai makillajerako eta arkeologia lanetan, eta bitxikeria pare bat kontatzea etorri naiz gaur. Bueno, ba, konta iguzu. Zer du bitxia Merkurioak, ze guk uste dut Merkurioa termometro tradizionaletatik haratago, eskua hor azpian jarri eta hola goraka. Hala, ez, bolitak egiten, ibiltzen nintzen, hori hausten zenean, ez? Berez ezin dela. Ezin da, ezin da. Berez Ezin dela, ezin da, baina ez. bueno. Bai, eta arriskutsua da, eta kaltegarria, eta horregatik kontrolatzen da. Baina tira, guk Merkurioa hori hor ezagutzen dugu. Hortik aurrera, badakigu, arraiak gero eta merkurio gehiago duela, itsasoetan merkurio kopuruak handitu direla, baina bestela, ez dakite egunerokoan merkurioarekin ze kontaktu mota daukagun, baina tira, oso iragan garaietatik merkurioa presente egon omen da, Xabi, gure gizarteetan. Bai, hala, hasi nintzen bilatzen pare bat bitxikeria hemen kontatzeko, eta historian zehar ikusi dut, bai maietan, azteken tenplutan, Grezian, eta beste hainbat lurraldetan pisu handia izan duela, eta hasi nintzen hola kuriositatez konparazioak egiten eta hola, eta bakoitzak bere pentsamenduak zituen Merkurioa eta bere erabileraren inguruan. Eta lehenengo aurkitu duten bitxikeria izan da, maia eta azteken tenpluetan erritualak pintatzeko edo makillatzeko bezala erabili izan ohi zutela, eta hau, jakin izan dugu bertan egin dituzten, tenplu horietan egin dituzten, arkeologia lanetan, ez? Atera dira arkeologiko batzuk, hor bilaketak eta sakon aztertu dutela, eta esan dutela, ez zekitela merkurioa zertako zan, baino gaur egun arrastoak daudela eta pentsatzen dutela, erabiltzen zutela erritualetan, paretak eta etxeak, pixka bat apaintzeko. Ze Goiuri gelditu zera. Bai. Bai, Goiurin aurpegia izan da poema bat, eh? Bai. Ba, eske beste gauza bat etorri zait, burura, ez da, ez da. Barkatu. Jarraitu, jarraitu. Bueno, tira, paretak, apaintzeko edo erabiltzen, omen zuten likido hau. Bueno, bazuen halako, ez dakit, bai, esan nahi simbolikoa edo, eta erabiltzen zuten. Ze gehiago topatu duzu Merkurioaren inguruan, Xabi? Bai, Grezia salto egingo dugu. Eta hemen erabiltzen zuten ukenduak egiteko. Ara. Ah. Metal likidoa denez, merkurioa, sendatzeko propietateak zituela pentsatzen zuten, edo uste ohi zuten, eta, hainbat gaitz tratatzeko erabiltzen zuten. Beste adibidetan ikusi duen bezala, ez da hola izan, eta denborak aurrera egin ahala, bere ondorioak izan ditu, eta jende asko, beste gaixotasun batzuk, eta osasun arazoak izan zituen, bai, larruazaleen, bai beste Bihotzekoak, elementu kimikoakin kontaktua eukitzeakin, ba hor arazoak dituzte eta jende asko hil zan. Claro, eske hori esaten nijoan nik. Osea, neri beti esan diate merkurioa ez ikutzeko eta gero hauek ukendu bestela erabiltzen bazituzten, ba, erki goaz. Bai. Horrelako kontuak kontatzen ditugunean, beti pentsatzen dut, hemendik etorkizun batera, ze materialarekin esango duten hori, ez? Igual, buah, eta zaurietan jartzen zuten betadinea, o merkromina. Bueno, ur oxigenatuarekin ere pasa da, ez? Osea, neri beti ur oxigenatuarena beti bota izan diate zaurietan askotan. Eta orain ezin da? Ur oxigenatua botatzearena berez esaten dute hobeto ezetz, eta Ah, bai? betadinea bakarrik emateko. Ez naiz enteratu. Bai, nik betadinea hobea zenarena entzun da nuen bai, baina enekien ezin zenik. Ezin denik, bueno, Eta bota zertarako ukitzen dugu? baino. Zer, ur oxigenatua? Odola maindiretatik garbitzeko. Nik, exactamente. Arropatikan odola Bai, bestela ez dakit zertarako erabiltzen den. Baina farmaziatan egoten da, esan nahi dut. Saldu saltzen da. Bai, ba, ja, mira, hori galdetu beharko dugu horrelako honen batean. Baina tira, Merkurioarekin jarraituko dugu, beraz, Grezian ere bai, baina beste nolabait imperio handietan ere presente dagoen zerbait da. Bai, ez dakit zer da, Mediterraneo inguruan Merkurioaren erabilera nabaria izan da. Historian ez dakit gaur egun guk behintzat ez dugu erabiltzen. Baina Egipto eta Erroman ere kosmetiko gisa erabiltzen zuten. Egipton adibidez pigmentu gisa erabiltzen zuten bai makillajetan eta edertasun produktuetan, eta beraintzat nahiko preziatua omen zan. Hor distira metaliko bat ematen zuen, eta hor bitxiago edo politago egoteko merkurioa jendartean nahiko preziatua eta interesgarria zan. Eta gero, Erroman baita ere nahiko ohikoa zan, ez? Baita ere erabilera kosmetikoan, baina hemen gehien bat azpimarratu izan dute emakumeek erabiltzen zutela, azala txuriago edo edukitzeko, ze azala geroz eta txuriagoa edukitzeakin esan nahi zuen estatus handiagokoa zinela, eta botere gehiago zenuela gizartean. Eta hor, klase sozial maila altuago zinen, eta prestigioa lortzekotan erabiltzen zuten. Aurrekoan Enekorekin ere aritu ginen, nolabait, bueno, viktoriar garaiko joera estetikoekin eta azala argiago izateko astakeriak eta, bueno, osasuna arriskuan jarri izan dira. Mendeetan, honek klase sozialarekin lotzen gintuelako zurizentrismo horretan edo kaukasiar zentrismo horretan, azalaren koloreak bere biziko pisua izan duelako. Eta gaur egun ere, oraindik baduelako, bueno, darwinismo sozialaren baitan, zenbateko eragina duen honek, Amerikar kontinente guztian bertan ere, eta zer esanik ez gaur egun, bizi ditugun joera arrazista horiek, guztiak kontuan hartuko bagenitu. Merkurioak hainbat berezitasun eta hainbat xelebrekeria dakartza, baina tragediak ere bai, Xabi. Bai, Amerikar kontinentea ikutu dugu, Europa baita, Afrika iparraldea baita ere, orain Asiara goaz, Japoniara, ze Minamatako hondamendian ondoren sortu da gaur egun, 2013an egin zan merkurioan erabilera kontrolatzeko legea. Ta, ze gertatu zan? Japonian zeon enpresa kimiko bat, Chisso izenekoa, ez dakit hola ahoskatzen da, baina bueno, Chisso bezala ezagutuko dugu guk, eta, merkuria, bo, metilmerkurioa ibaitara eta hondakin uretara, kanporatzen zuten, eta, merkurioan forma hau zan, bastante toksikoa, eta orduan ibaietan zeuden eta itsasoan zeuden arraiak eta beste, organismo txiki batzuk, hau xurgatu, eta, bueno, gaixo jartzen zidan, o, kimikotasun hori hartzen zuten, eta gero, dakigunez arrai horiek arrantzatu eta pertsonek jaten zituzten. Orduan pertsonek osasun arazoak eta hainbat gaixotasun azaleratu zituzten, eta inork ez zekien zeba zan. Hor misterio bat egon zan, baina, misterio hori argitzeko, medikuak, prest jarri zian inkestak egiteko, a ber, ze sintoma o ze gertatzen zaizun, eta azaleratu zan, arazo horiek zirela, kontaminatutako arraiak eta organismoak jateagatik. Orduan dena jarri zian enpresai begira, enpresak bazekien hori gertatzen zela, eta orduan gizartean egon zian, urteetan zehar, arazo horiek konbatitzeko, arazo horiei benetako arrazoia ukatu zioten pertsonak, ez? Eta hor egon zian, hainbat gatazka, jendea enpresaren aurka, enpresak esate zuen zela bere kulpa, baino Azken batean, pues, hainbeste presio jasan zuen enpresak onartu beharra izan zuela. Eta orduan, ba, hondamendi hoi oinarritzat hartuta, hainbat herrialdetako goi karguak, bildu zian, eta Merkurioari buruzko Minamatako hitzarmena sinatu zuten, edo gaur egun hala ezagutzen den hitzarmena sinatu zuten 2003an, Merkurioaren erabilera murrizteko eta haren isurketak ingurumena mugatzeko helburu bat zuelarik. 2013an sinatu zen nazioarteko hitzarmen hau eta horrexegatik otsailaren 23an lehen ere aipatu dizuegun, ba, Merkurioaren kontrolerako nazioarteko konpromisoaren eguna ospatzen da. Eta, bueno, bada gaur egun ere kezkagarria den gaia, entzuleak ere, ba, inoiz entzungo zuen lehen aipatu dugu, ez, arraietan gero eta merkurio gehiago dagoela, eta prozesu honek, bueno, ba, oraintxe Xabik aipatu den honekin lotura zuzena du azken finean, isurketa horiek airera, edo lurrera egiten dira, euriak merkurio hori, askatzen du laku, erreka edo itsasoetan, eta gerora gertatzen da itsasoaren ekosistemen baitan, bueno, metil merkurio bihurketa bat, merkurio ez organikotik organikora, eta espeziek, poliki-poliki, ba, hori metatu egiten dute euren gorputzean, ba, guretzat kaltegarri izanik, bereziki atunean aipatzen da. Ba, gero eta arrai handiagoak orduan eta kate trofikoan, gorago egon, orduan eta espezie gehiago, eta nolabait, ba, merkurio prozesu edo kate horretan gehiago konsumitzen dutelako, eta bada nolabaiteko gai kezkagarria, erabat, kaltegarria delako gure gorputzarentzat, eta horrexegatik, gaurko egunarekin merkurioaren kontrolerako nazioarteko konpromisoa beste kontua da, konpromiso hau betetzen ote duen inork eta kapitalismoak, ahalbidetzen ote duen, nahi genuken edo behar genuken, honelako kontrol bat, egin ahal izatea. Baina tira, horiek beste kontu batzuk, izango dira eta beste batean ere lantzeko modukoak. Xabi Arrieta, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Trena beti do. Tren luzea Eñaut Elorrieta eta K estrinen Sendel eta gu segituan puripurian tartean, murgiltzeko prest izango gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? I'm stubborn when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinema. Do you think I'm cool too? Ba, entzuleok, gaurko puripurian egiteko Sanedrin modukoa osatuko du hemen, ze iritsi dira gure mahaira. A ber, umeok ahal dezue helduen moduan jardun. Barkatu. Hemen? Barkatu. Ume txikia bezala? Bai. Puripurianen beti. Jui. Eneko Iturbe, egunon. Egunon, bai. Imanol González Gurutxaga, egunon. Kaixo, kaixo. Junior Romateri Ibarguren, egunon. Nik lehen esan dut egunon. Oihure Zizaren, egunon. Egunon. Holaxe, bostak hemen. Eta Xabi gaixoa. Eta Xabi handik begira pentsatuz. Personaje kuadrilla hemen elkartu zaiguna. All the time. Ba bai, entzuleok astelehenero bezala hainbat telesail eta filmen gomendioak, elkar banatu nahi ditugu zuekin, eta hortan hasiko gara. Tartea geratzen bazaigu BAFTA sari begira ere jarriko gara. Edo BAFTAetatik hasi nahi duzu, Goiuri. Ez, hasiko gara gomendioetatik eta bestela BAFTak aipatuko ditugu bai. Ah, oso ondo. Ba, Imanol González Gurutxaga, zu hasiko zara. Kaixo, kaixo, egunon berriro. Ba, beida, nik gaurko hontan ekarri dizuet, telesail bat, dala HBO-na, Jatorrizko telesail bat da, baino dator ez batzuk gehiengok ezagutzen dugun mundu batetik. Telesailaren izena da El Caballero de los Siete Reinos. Ara? Zazpi erreinuen zalduna, eta kontatzen du Juego de Tronos telesaila baino urte dexente lehenago gertatzen dan istorio bat. Telesaileko sortzaileek esan dute zeukatela gogoa pixkat, erregeetatik atera eta istorio pixkat kaleko istorio bat kontatzeko, eta kontatzen du azken baten zaldun izan nahi duen gizon baten istorioa, bere zalduna, claro, kasu honetan ez dakit nola esaten da, baina bueno, bere zalduna zana, bera zan, zaldun baten laguntzailea, eta zaldun hori hil egiten da. Orduan, hil aurretik zaldun bilakatzen du, eta nahi du, borroka baten parte hartu, zaldun supremo izateko. Holako zerbait. Ez dakit zehazki, baina nik detaile Beraz, zaldun baten laguntzaile esango dugu, pixkat, Sancho Panza bat, daukagu hemen. Más o menos, baina Bai, bihurtzen du zaldun, bere zaldun izandakoak hil aurretik, eta honek borroka handi batean zaldun nagusien bilakatu nahi du. Bai, holako zerbait. Eta hori, azken baten da, hori, kaleko pertsona Hemen, orain ikusi behar dituzu entzuleok, June eta Goiuriren aurpegiak. Ez que, kontua da, zuk ez duzula ikusi telesaila eta saiatu zarela azaltzen. Imanolen azalpenetik eta errealitatea beste pelikula batean dago, ezta? Imanolen azalpenetik, eta Imanolek erantzun du horrelako zerbait, baina bere aurpegia zen, bueno, ez. Baina egia da, Iñigok ezin zuela, zuk emandako informazioarekin, besterik egin. Claro, baina nik ez dut eskatu ere ez da zehazteko. Ni ondo hain izan. Ez, barkatu, ni saiatu naizena da, irratsaio honetan, ia egiten dudan gauza bakarra da, gure entzuleengan pentsatu. Eta ni jarri naiz gure entzulearen paperean, da pentsatu dut, hombre, entzuleari da, saiatzen 17 hitz josten azalpen logiko baterako. Ni saiatu naiz hori pixka bat laburtzen, zuk esan duzunaren laburpena, adimen artifizialak egingo balu horixe egingo zuken, eta, Baina adimen artifiziala ez da oso ona. Ja, bai, Baina lasai egon zaitez, Iñigo. Sí, ez, Ze gure entzuleek ezagutzen dute telesail hau. Ze gure irratsaio honetan Enekok jada gomendatu zuen telesail hau. Ze kabriak zeaten, ze jende gaiztoa dagoen hemen entzuleok. I was a boy. He chose me to be a good knight. To defend the weak and the innocent. Horregatik Eneko parrezkari zen hasieratik. Bai, eta, Hasieratik. bueno, nik ez nuen ezer esan nahi, Kontua da telesaila hau Eneko gomendatu zuela, telesaila estrenatu aurretik eta atzo gauean bertan estrenatu zen azkeneko lehenengo denboraldiko azkeneko kapituloa. Orduan, ni guain etorri naiz telesaila ikusi ondoren gomendatzea, esatea zuei, Benetan entzule ikusgarria guztioi, dela. Ikusgarria da, gustatu da asko, kritika oso ona jaso ditu, eta bere garaien Eneko etorri zanen, zan, bueno, ba, hau estrenatu behar da, ez dakit gustatuko zaizuen, gustatuko zaidan niri ere. Oso ondo defendituta, Imanol. Claro, es que Eskerrak. Nik ere. Bueno, ahaztu zaizu aipatzea baita hau ere Nola ez. sortzaile, bueno, liburuen sortzaileak eginda dagoela, eta berez, ba, liburu batean oinarrituta dagoela baita. Izen bereko liburu batean. Zuek aldiazue, Ez que ez da ere gutxi hitz egiten Imanol gaixoa, eh. Logline bat emango didazue? Nola, eh? Zeri buruzkoa. Nik loglinea eman dizut. Igual ez dizu balio, baina eman dizut. Egia da. Ezkutari bat da, zaldun bihurtu dena eta ospe handia lortu nahi duena. Ezkutari esaten da? Bai. Bai. Eskudero da Ba, ezkutaria. Ah, ezkutaria da, bale. Hori izan falta zitzaidan detaile. Bai. Bai. Hiltzen da zalduna, izendatzen du beraz, zaldun, eta berak nahi du ospea lortu eta borroka Hiltzen den parte hartu. zaldunak ezkutari hori zaldun bihurtzen Hori du. da. Bueno, ba, nik eman dudan azalpena horixe zen. Bai, bai. Bai, baina bukaera da pixka bat. Baina, bueno, Berdin du. gauza bat esango dut baita. Gero, saio hontan esaten ditugun, detaile guzti hauek, berez, inzitatu beharko luke ikuslea telesaila edo pelikula bat ikustea. Zalantza sortu baldin bazaizkizue, zer dago gauza hauek telesaila ikusi Konprobatzea baino, bai. Egia da. Orduan, hau Ondo ez da, Imanol, astelehena fresko dauke, eh? Hau ez dut oso ondo ulertu, zer gertatuko da? Badakizue nik spoilerrak, emateko zalea ez naizela, orduan, ez lasai, June, lasai. Orduan, hobena da guk gomendatuko dizuegu, gure gustatu zaiguna eta momentu honetan estrenatzen ari dana, eta zuek erabaki ikusi nahi zuten edo ez. Galderak dauzkat. Bueno, a ber. Bueno. Itxin. June, izan zaitezke Goiuri eta errepikatu Goiuren esaldia. Galdera bat daukat. Bueno, a ver. Es que, oraintxe, bote diskurso bat superona de zalantza baldin badauzkazue ikusi telesaila, eta zu, galdera bat daukat. Ja, es que, claro. Baina ez da... Goiurik ezin du esan spoilerrak saihesten erregina denik ere. Galdera ez da telesailan gertatu denaren inguruan. Ah. Galdera da, denboraldi gehiago daude, esan duzu estreinatu berri dela azken atala, zenbat atal ditu, minisaila da edo atal asko ditu eta atalak ordubetekoak dira, ba, entzulei ere horrelako gauzak interesatzen zaizkie. Noski baietz, ba, emango dizuet informazio hori. Oraingoz dakidana da, nik behintzat, asko informatu gabe, lehenengo denboraldiak dauzka 7 atal, bale? Eta badakit hirugarrengo denboralditik aurrera, horrek esan nahi du 3 denboraldi egongo direla. Hau. Hirugarren denboralditik aurrera, George R. R. Martin dala idazlea eta istorio guzti honen sortzailea, edukiko duela askatasun guztia telesailan erabakiak hartzeko. Guau. Orduan, horrek pentsarazten dit, lehenengo denboraldia, evidentemente, grabatuta dago eta estrenatuta dago, bigarrengo denboraldia edo grabatuta dago, edo grabatzen ari dira, edo ja gidoia itxita dago. Grabatzen ari dira. Ves? Ba, gidoia behintzat itxita dago, eta nola ja, gidoi hori itxita dagon eta produkzioan martxan dagon, ba, ez dute, idazleak ez du aukera hori eskua sartzeko, eta orduan konfirmatu die, orain arteko guztia ezin da aldatu, baino hirugarrengotik aurrera, edukiko duzu askatasuna nahi duzuna egiteko. Hori bai, hirugarren agian ez da iritsiko, baina hirugarrenetik aurrera askatasun osoa. Hori da, Juego de Tronoseko telesailatik datorren liburua ere bai, azkeneko atala, azkeneko liburua oraindik ez du estrenatu, eta uste dut Azkenengo biak. Azkeneko biak. Ba, uste dut, orain dela urte pila bat estrenatu zen telesaileko azkeneko denboraldia, eta ez dakit zenbat denbora pasa dan geroztik, baino jende pila bat dago liburu horren zai, eta R. R. Martin gizon honek egiten duen bakarra da, beste edozer gauza, Hori izan ezik. Azkeneko liburu bi horiek estrenatu baino. Hilkoa eta hor geldituko Bai, dira. Jende askok esaten du hori ere meme bada, Game of Thrones unibertsoko jarraitzaileen artean. Hori ere meme bada esaten dela, ba, bueno, liburua idatzita dagola, agian idazteko falta dela, baina inoiz ez dela argitaratuko, ze, oker ez baldin banago, 16 urte pasa dira azkenengo liburutik. Ba, bai da. Jende askok, motzen esan da, jende askok esaten du orain, dagola, berez liburu, azkeneko bi liburu horiek daudela idatzita, baino idazleak daukala hainbesteko beldurra jendearen iritzia jakiteko, daudela zai, bea hil arte, Ahí ba. publikatzeko. Joko pixkat impostore sindromea. Ez que egia da telesaila, bukaera ez zala bate gustatu. Bukaera izan zen. Orduan, ez dakit, igual izango da telesailetik ez oso urrun dagon amaiera bat, jendeari gustatuko ez zaiona. Hori da esaten dutela, sare sozialetan. Teoria. Bai, teoria konspiranoiko guztiak. Ez, baina sinesgarria izan daiteke, bai. Bai, ikusita jendeak, bueno, milioika pertsonataz ari garela, milioika zale ditu, bueno, sorta honek, ez? Liburu sorta honek, eta telesailak, eta dena delakoak. Eta telesailak baita ekarri ditu irakurle asko, Hori da, eta bai, eta erantzuna batzutan badela ez dakigu esaten ez zait gustatu eta listo. Hau da, jende asko jartzen da oso garratz eta idazleak heriotza merezi du, nola egin dezake hau, eta horrelakoak, ba, agian, nik ere bera izan da eta argitaralpen horrek emango dizkion onurak ez ditu behar, pentsatzen dut ja nahikoa baduela, Bai. berak eta eroso bizi dela eta jaso nahi izan dituen kritika onak jaso dituela eta jaso nahi izan duen dirua jaso duela, nik ere agian itxaron egingo nuke hila arte hurrengoak argitaratzeko. Gaina telesailetik baita diru bat ere ematen du, osea, azken baten produktoretako bat da eta sortzailetako bat da, eta hor baita eskubide lagapenak eta nik uste dut, bizitzeko nahikoa emango diela, gehi, orain arte kaleratu dituen liburu guztiek ematen diona. Orduan, ez dugu inongo beharrik edukiko zentzu hortan, ekonomikoki behintzat, eta esango du, ba, venga, ba, hiltzen naizenean, publikatuko duzue. Bueno, tira, bai Manolen gomendiora itzulita HBO-n, El Caballero de los Siete Reinos, hortxe duzue, ezkutaria, zaldun bihurtu eta lilili lololo gertatzen den, telesail hau. Gustatu zaizue lilili lololo? Oso ondo, bai. Ez, eske esan duzue ikusi egin behar dela, ezin dela gehiago kontatu. Beraz, bueno, hortxe daukazue Imanolen gomendioa. Eneko, zurea, mesedez? Bai, nerea La Bête izeneko, pelikula bada, pelikula frantses bat, gazteleraz edo, eta, bo, ingelesez The Beast, gazteleraz La Bestia, euskeraz. Piztia, esango genuke. Eta ze pasatzen da pelikula hontan? Ba, bueno, pelikula hontan Gabriel izeneko pertsonaia bat dago eta 2044an bizi dira. Ze gertatzen da 2044an? Ba, bueno, mundu honetan, adimen artifizialak agindutako mundu honetan, emozioak eta sentimenduak dira nolabait gizateria aurrera eramateko, ba, traba bat. Eta orduan, emozio horiek eta sentimendu horiek alde batera utzi behar dituzte. Eta orduan, gure protagonista Gabriel, ba, bueno, berak erabakitzen du, ba, nolabait bere ADN-a purifikatzeko edo garbitzeko prozesu batean sartzea, ba, bueno, emozio eta sentimendu horiek, ba, guztiz uzteko. Eta, ba, bueno, purifikazio prozesu hortan erakusten diete bere aurreko bizitzetako, ba, bueno, ez, bere aurreko bizitzak, esango dugu bere arimak sentitu dituen, edo izan dituen bere aurreko bizitzak. Kasu honetan, 1910erako bere bizitzara eramaten dute, Parisen, eta 2014ko bere bizitzara. Eta kasualidadea da, ba, bi bizitza horietan, ba, Luis izeneko pertsonaia batekin topo egiten duela, eta baita 2044an historia gertatzen den unean, ba, Luis izeneko pertsona bat ezagutzen du. Eta, ba, bueno, trama, hiru historia edo, bai, hiru historia horietan oinarritzen da. Esango dugu, historia zentral bat eta bi iragan. Bizi ez dituenak, baino aldi berean bizi zituenak. Eta, ba, bueno, niri asko gustatu zaidan filma da, eta baita asko eman dit pentsatzeko etorkizunari begira ze esaten da. Biztanleriaren 67% langabezian dago, eta lanbideen 20% soilik da ez mekanikoa, edo nolabait pertsona baten beharra duena. Eta da mundu bat non adimen artifizialak agintzen duen era bat, eta gizakiak nolabait, ba, humanidade hori galdu duena, eta neri horrek ere zer pentsa ekarri dit. Ze esan dut, ostra, etorkizuna hala izango da benetan? Ala, ba, besterik gabe etorkizun distopiko bat da. Eta, bueno, neri, ba, bueno, asko gustatu zaidan film bat, eta baita, ba, bueno, zer pentsa eman didana. Ezinegona sortzen du. Bai. Trailerrak behintzat, niri ezinegona Bai, badu ezinegona, eta nik uste dut beharrezkoa dela kasu honetan, ezinegon hori. Na, begira. Protagonista Lea Seydoux, bueno, ez dakit nola askotan, Lea Seydoux. Seydoux, Lea bai. Seydoux izango da, bai. Trailerrean ikusita bakarrik ikusten da, oso maila ona emateko moduan dagoela, ez? Bai, bai. Pelikula esan duzu, ez telesaila? Bai, hori da, Pelikula. pelikula. Eta Prime Videon dago. Oso ondo. Bai. Oso interesgarria dirudi, eh? Lea Seydoux, La vida d'elle. Bai. Hor ari nintzen nere buruan topatu nahian nere barne erreferentzia. Tira, ba, non dago ikusgai barkatu, oraintxe igual esan duzu. Prime. Prime Videon ikusgai, Bete, La Bête izenarekin, edo La Bestia izenarekin. La Bestia, bai, The Beast, bueno, nahi duzuen bezala, baina hori da. Ba, hortxe Enekoren proposamena. 11 minutu dauzkagu. June, Goiuri, zein doa? Niri berdin zait. Ni labur, labur. Nik ere labur egin dezaket, beraz, Bai, venga. egin ezazue, labur, labur. Labur, labur. You Forky to Kieran Beverly to be your beloved bride. Yeah! I now pronounce you husband and knife. Bueno, Toy Story pelikula denek ezagutzen dugu eta nik ekarri dut pelikula bat, umeentzat berez eginda dagona, suposatzen dena, eta zinetan estrenatuko dena ekainan 19an, ez banago oker. Eta zineak beteko direnak 20 eta 30 urteko jendez, umeak baino. Toy Story, bueno, ezagutzen dezute denek, lehenengo pelikula 1985ean atera zen, bigarrena 89an, hirugarrena 2010ean eta laugarrena 2019an, eta aurten 2026an dator Toy Story 5. Kasu honetan, bueno, azkeneko pelikulan ikusi genuen nola Woody pertsonaia gelditzen den parke batean, beste hainbat jostailurekin, eta beste jostailu guztiak bueltatzen diren Bonnieren etxera, ze handia handitu da eta orain Bonnie da umea edo esango genukena. Eta pelikula honetan ikusiko dituguna da jostailuak nola dabiltzan, ba, aurrera egiten beraien bizitzarekin, eta pertsonaia ezberdinak agertzen dira imaginazioz sortutakoak, ba, dela sardexka bat edo dela kutxillo bat, eta Oraingo arazoa, pues gaur egungo arazo nagusia, tabletak dira. Eta agertzen da hola umeentzako egindako tablet horiek gomarekin inguratuta daudenak, eta bueno, kasu hontan uste dut igel baten forma dauka tablet honek, eta pelikula hau horren inguruan da, ez? Imaginazioa eta jostailuak eta betiko panpina horiekin jolastea edo teknologiaren sarrera hau eta nola jostailu hauek izutzen diren eta hasten diren konturatzen alde batera utziko dituztela. Eta badago trailerrean momentu bat ikusten dena Bonnie neska jostailuekin jolasten eta bere bi edo hiru lagun daude eskailera batzuetan bakoitza bere tabletarekin eta begiratzen diote oso arraro, esan ez bezala, zaizea jolasten panpinekin orain ja tabletak behar ditugu. Eta hori izango da aurtengo nahiko pelikula, espero den pelikula bat, saga honen jarraitzaileetatik, azkenean Toy Story ezaguna delako, eta horixe, ekainean argitaratuko da. Ba, hortxe, June 19 jartzen zuen estrenoa, June, oso ondo, oso Ekainak 19. Oso zurera ekarrita. Ba, hau nere proposamena. Og det var først da, i det jeg tenkte det ordet, at det liksom gikk opp for meg hva dette handlet om. Jeg var jo bare helt utrolig forelska i Johanna. Det var jo derfor jeg skrev det ned òg. Bueno, ba, nik jarraitzen dut azken hilabete hauetako zine nordikoaren gomendio festarekin. Pelikula norvegiarra dau. Pelikula sotila, dramatikoa, urrezko hartza irabazi zuen Berlinalen, eta horrek bakarrik uste dut pelikula bat ja bere kabuz defenda dezakela. Oso pelikula sensiblea da, neska bat maitemindu egiten da bere irakasleaz, nolabait premisa nagusia hori da, eta maitemintze hori, bueno, ba, darama oso jarrera literarioetatik, ba, bere egunerokoan edo bere koadernoan idazten doalako halako narrazio bat, narrazio hori familiak topatzen du, eta pelikula murgiltzen da, bueno, oso zine literarioaren giroan nolabait identifikatu ere egin behar da, pertsona honen esnatze hori, norbera kokatu egin behar da mundu horretan, ez dakit, bada pelikula malenkoniatsua, bada era berean pelikula estetikoki ikaragarri ederra, baina batez ere bada pelikula, diodan bezala oso oso literarioa, eta off ahots narratiba horretan, bueno, ba, topikoetan erori gabe, eta ez da erresa off ahots bat txertatzen denean, ba, film batean, ba, historia bat kontatzea lortzen duena. Ametsak Oslon, Sueños en Oslo, horrelaxe topa dezakezue filminen, duela egun gutxi iritsi da, plataformara, eta esan da bezala, ba, bueno, Berlinalen eta beste hainbat zinema jaialdietan arrakasta itzela lortu ostean, ba, hauxe da gaurko nere gomendioa. Amodio historia ez normatibo eta zine narrazio ez normatibo, baina romantiko bat, nolabait pelikula honetan. 5 minutu eguerdiko hamabietarako, Goiuri Ezeizarandia, zure txanda. Ba, nik Salvador telesaila gomendatuko dizuet, Netflixen dago, ziurrenik honezkero ikusiko zenuten, ez telesaila, baina behintzat azala bai, ze otsailaren 6an iritsi zen Netflixera eta hantxe egon da azkeneko asteetan top 10ean behintzat, eta ziur naiz, nahiz eta ez ikusi, ba, Netflixek berak gomendatu dizuela, baina bueno, zer da Salvador? Salvador bada telesail labur bat, 8 atal ditu, eta protagonista Luis Tosar da, Salvador izena duena. Anbulantzia gidari bat da, alkoholiko ohia eta ludopata ohia, antza denez bera ez da inoiz egon bere alabaren bizitzan, alaba amarekin joan zen eta ama hil zenean, ba, ja harremana utzita zegoen aita eta alabaren artean. Neskak ez dio inoiz barkatu, ba aita ez dela egon bere bizitzan, ez? Ba, bueno, zer gertatzen da edo nola hasten da telesaila? Badago futbol partida bat, Marseillako zaleak eta Madrideko, Real Madrideko, uste dut Real Madrid da, bueno, zaleak, daudela partida bat dago eta gaua ba nahiko gatazkatsua da, ez? Hau beste hainbatetan hemen aipatu dugun bezala, ba ez dakit, Bilbora, San Mamesera ere etortzen direnean beste talde ultra batzuetako kideak eta inguruko eskolak itxi behar izaten dituztenean bezalaxe, ba giro horretan. Gau horretan, ba, Salvadorrek bere anbulantziarekin joan behar du taberna batera, ze, bueno, gazte arabiar bat jipoitu dute eta joan behar du, ba, laguntzera, eta topatzen du taberna horretan, beste eskuindar ultren artean bere alaba dagoela. Eta horraino kontatuko dut, gauza asko gertatzen dira, hori da abiapuntua eta gero gauza asko kontatzen dira, baina ba, telesail hau ekarri nahi nuen, ze oso interesgarria iruditzen zait nola azaltzen duen, ba, aitak erantzunak nahi ditu. Jakin nahi du nola alaba dagoen sartuta mundu horretan. Zergatik nere alaba, berez ustez, ba, etxe, bueno, bera Salvador medikoa zen, anbulantzia gidaria izan aurretik, berak defendatzen ditu giza eskubideak, baina gainera, ba, ez dakit, agian pentsamendu ezkertiarrago batetik ez, eta ez du ulertzen bere alaba zergatik dagoen sartuta mundu horretan. White Souls izeneko, ba, ultra neonazien talde batean sartuta dagoela alaba, eta ez du ulertzen. Eta orduan telesailak azaltzen dizu, ba, pixka bat aitaren gerturatze hori mugimendu horretara, eta horrela azaltzen dute, ba, pixka bat, ba, zergatik zegoen alaba hor tartean sartuta, baina ez bakarrik alaba, hori zergatik egon daitekeen 2026an edozein gazte Euskal Herrian edo Espainiar estatuan edo edozein lekutan horrelako mugimenduetan sartuta. Irakurri dut kritika batzuk zuritu egiten duela mugimendu ultra eskuindar eta ultren eta neonazien mugimendua zuritu egiten duela, eta niri ez zait hori iruditu. Iruditu zait oso ondo egiten duela azalpenak ematen ulertzeko zergatik 2026an gazte batzuk gerturatu daitezken eta joera hauek izan ditzaketen. Eta ondo azaltzen duela testuingurua eta zer ari den egosten giroan, ba, ustez informazio guztia eskura daukaten gazte batzuk, ustez geroz eta mundu globalizatu honetan, ba, aurreiritziak gainditzen goazen heinean, ba, zale gutxiago eduki beharko lituzkete horrelako mugimenduak, eta hala ere, ba, ikusten dugu, ez? Eta errealitatea da existitzen direla eta bagoazela, ba, ez dakit, faxismoaren gorakada baten aurrean gaudela, eta orduan uste dut ondo azaltzen duela zergatik gazte batzuk sentitu daitezken erakarrita, ba, White Souls bezalako mugimendu batzuetara. Irakurri dut baita ere batzuk esaten dutela, bueno, hain da, hainbeste akzio, hainbeste gaizto, hainbeste gauza egin zait sinesgaitza, eta niri benetan interesgarriena iruditu zaidana da, niri oso sinesgarria egin zaidala. Ze, esan bezala, horrelako futbol partidu bat dagoen aldiro ikusten ditut, horrelako mugimenduak, edo badagoenean manifestazioren bat, ba, alderdi ultraeskuindarren batek antolatutakoa, inguruan zer gertatzen den orduan, niretzat oso sinesgarria da tamalez, eta oso interesgarria, ba, nola aitak, ba, alabaren erantzun horien bitartez, ba, testuingurua nola azaltzen duten. Engantxatzeko moduko telesail bat da, oso erritmo bizia dauka, momentu batzutan zorabiatuta ere sentitu zaitezke kameraren mugimenduekin eta akzioarekin, biolentzia asko dago, baina eske errealitatea hori da. Hau da, errealitatean horixe gertatzen da, beraz niri iruditu zait ondo kontatuta dagoela, eta asko gustatu zait baita ere, ez daudela gaizto-gaiztoak eta txintxo-txintxoak, eta gaiztoak ez direla gaiztoak gaiztoak direlako. Neonaziak ez dira soilik neonaziak. Neonazi bat immobiliaria bateko langilea da, beste bat instituto bateko irakaslea da, beste batek taberna bat dauka. Uste dut ondo egin dutela erretratatzen pertsona hauek eta joera faxista eta arrazista eta homofobo eta, bueno, joera nazkagarri hauek dituzten pertsonak, ba, gure artean daudela eta beraien bizitza daramatela gure artean, ba, beste edozeinek bezala, ez? Beraz, ikusi eta komentatu ze interesatzen zait. Salvador Netflixen Goiuriren gaurko gomendioa eta eguerdiko 12 ditugunez agur esan behar, June, Imanol, Eneko, Goiuri, bihar arte. Zaindu. Agur, agur. Entzuleok bagoaz informazioaren txanda oraintxe Naiz Irratian. Agur. Keep Calm and Bigarren Kafea.